Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on dizuela eta ongi etorri Durangoko azokara entzule eta ikusle zaretenok. Gaur ere hementxe gaude Landako gunean Euskal Kulturaren
Epizentroan ateak itxita daude oraindik, baina jendean dana espero da gaurkorako. Atzoko ate irekiera izugarria izan zen 10:00 atzokako kideek ateak zabaldu eta arrapaladan ehundaka eta ehundaka ikasle sartu ziren. Idazleekin hitz egin, diskoetan sinadurak bildu. Gaurko ere interesgarria izango da, gazte estanda izena jarri diote larunbatari. Gaztei zuzenduriko ekintza ugari antolatu dituzte, egun osoko plana egin ahal izan dezaten edo dezagun. Atzo bezala gaur ere kontzertu egongo da Plateruenan Nasker eta Mirua taldeen eskutik. Taberna atarin, balantzak ajitxin itzen trenetik ernanin, etxe plantatu nitzan taberna atarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino guzti. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino guzti. Borrezko bat topatu nun tabernan barrena. Nik plana osatuko dizuet. Oraintxe, 10:00 Euskal Irudigileen ilustrazioen erakusketa ikustera joan. 60. Durangoko azokan erakusgai egongo diren lanetako askok ilustrazioak dituzte azalean zein barnean. Hoiek bisitatzeko aukera duzue Durangoko museoan. Eta eskulturak nahiago badituzue, Euskaldunak erakusketa ere ikusgai izango da 10:00 aurrera Ermodo 23 kalean. Ondoren, azokatik buelteska bat eman eta ikusi zer erosi nahi duzuen. Hitz egin idazleekin, musikariekin eta 12:00 ikusgela proiektuaren aurkezpenera joan. Proiektua Euskal Wikilarien kultura elkarteak bultzatu du eta gaur-gaurkoz 200 bideotik gora sortu dituzteia da. Ara, begira, gaurko egunez duela 24 urte euskarazko Wikipediaren lehen artikulu argitaratu zuten lurra. Ordutik etengabe hasi da proiektua. Une honetan 476.539 artikulu ditugu euskeraz. Horietako bat, nola ez, Durangoko azokari buruzkoa. Zatoz nigana, beldurrik gabe nigana. Planarekin jarraitzeko, ordu berean 12:00 estanda lehiaketa ospatuko dute. Lauko taldetan banatuta, gazteek euskara hartaz dela euskal kulturaren bueltan jolasteko lehiaketa antolatu dute. Musika falta somatzen dut planean, beraz, ordu batak eta 20:00 kontzertu bat. Ondo, nola ikusten duzue, Jonkasek Dam orkestuko du, eta hori izango du elektronika, funky, pop-rock giroko proposamena. Ez da eguneko kontzertu bakarra, Nil taldeak etxea orkestuko du, Ixabek zure estoldetan, Zinezek arramazka, Ariakek aurrera begira, Odei Barrosok goiz egiltzeko, Herenegunek atzera begira, Burutikek ipuinak, eta esan bezala gauean, Mirua eta Nasker. Izaltzen hori izan, adostu zena. Zeinera zen aukera, mutxienekoa zen. Horentxe daukaguta azkena. Nazatuta zaudela oiukatzen dirazo, baina begiek ez diote hori, egia ote da lehen amaitu dela. Mundua hankaz gora jartzen baduzu ere. Beraz, ikusten duzuen bezala, plan mordoa daukagu, hori bai gaur jaieguna da, eta hori aprobetxatuz asko izango dira, Durangora etorreko direnak, azokaz gozatu, eta ondo pasatzera bai, agian ondoegi. Jaieguna, tamal ez, jaieguna hau ez baita oso gurea. Gaurko egunez, 1978ko abenduaren 6an, Ego Euskal Herriak ez esan zion Espainiako konstituzioari. Erroldari eta abstentzia hori erreparatuta, Ego Euskal Herriko herritarretatik 30,45% baino, etzioten oniritzia eman Espainiako konstituzioari. Hau da, 3-1. Abstentzioarekin, kasu guztia kontuan hartuta, eta aurkako bozkekin, Euskadik ezezkoa eman zion atzoko konstituzioari. Horrela, zioen eginek 1978ko abenduaren 7an. Aurreko egunean, Franco hilosteko lehen bozketetako bat eginda zeuden Espainiar estatuan. Ego Euskal Herrian, abstentzioa 50,46 izan zela argitaratu zuen eginek.
Ea Dario Azokari ikusten dugu oraindik jendea bai hilaretan, baina hemen barruan egunean zehar berriro arnastuko ez den lasaitasunari ikusten dugu entzuleok, eta tira, enbidia puntu bat ematen du, egunak berak ere nolabait horrelako barealdiak emango balitu, beste modu batean biziko lukete saltzaiek, horrela esango du, sortzaiek, baina ona Ruperrek esan zigun atzo zertara gentozen, eta beraz ateak irekitzeko zai izango, ara marte erdietan irekiko dituzte ateak entzuleok, gaur, abenduaren 6 dugun honetan, efemeride gehiago ere baditu Julen. Bai, beste bat aipatzeko moduan ere, bagara, 1980ko abenduaren 6an, Euskaldunon egunkariaren lehen zenbakia argitaratu zuten. Euskara hutseko egunkari nazional bakarra zen, 2003an Juan del Olmo epaileak itxiera agindu zuen arte. Milaka euskaltzaleek dirua jarrita akzioak eskuratuz bildu zuten proiektu abiatzeko dirua. Eusko Jaurlaritza aldi berean euskarazko beste egunkari publiko bat sortzen saiatu zen, egunkariaren proiektua ahuldu asmoz. Baina denok dakigun bezala, handik 13 urtera Espainiako Guardia Zibilak bidegabeki itxi zuen, etaren tresna izatea leporatuta, eta egunkarian zuzendaritzako kide edo arduradun ziren 10 lagun atxilarazi zituzten. Baina gauzak zer dien, kontuak etzaizkitateatzen onge. Hori suertia, nun nahikoak dien oiena. Eta badakizu lehenengo aleark zer kontatzen zuen, entzun ondo, gaur irekiko ditu ateak Durangoko 25. azokak Henriet Aige idazleak egingo du harrera itzaldia. Nio, pasa dira urteak, 25. azoka hartan 154 estan egon ziren, eta ekitaldirik aipagarriena Xabier Letek eta Antxon Balberdek eskaini zuten kontzertua izan zen, baina baita Araba eta Bizkaiko bertso txapelketako final aurrekoa ere. Begira nola aldatu diren kontuak, garai hartan eguerdian itxi egiten zituzten azokako ateak. Orain, etengabe egoten da zabalik gaueko 8 arte, eta urte hartan, Elkar argitaletxeak eta Iz eta Isketxeak izan zituzten estan gehien haizu. Dantzan jauzitan, zer debrugara, pasatzen zaitko goaren baitan. Geroak zer dakar, ez dut pentsatu nahi, uneak nahi ditut bizi. Elkar ezagun egingo zaizue, baina izatagian ez duzuek guztiek ezagutuko. 1975 urtean sortu zuten euskal kulturarekin lotura zuten 5 lagunek. Hainbat talde eta bakarlariren diskoak ekoitzi zituzten, Akelarre, Anje Dualde, Imanol, Gontzal Mendibil, Jokin eta Josu, Koxka. Oraingoan ere Elkar izango da ziurrenik erakusmai gehien dituena hainbat gunetan banatuta gainera. Elkar banaketa, Elkar hizkuntza, Elkar musika, Elkar literatura. Baina Erein eta Ibai Zabalek ere badituzte desente, Eta iskinei buruz zer diozue? Agian jendeak ez daki hau, baina garrantzitsua da ikustea nori ematen dioten iskina. Orokorrean, hilara luzeak izaten dituzten sortzailei eskaintzen zaie denon erosotasunerako. Zetakek iskina du, Gorka Urbizuk eta Sunek ere bai, baita Neomaktarrek ere. Jaunak iesi argitan, adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan, haren izenean, baseliza bat eraiki dute giarretan. Eta gurean izango dira Neomaktarrak gaur. Lasturak Orbain Neomak taldearen 2. diskoa da, eta horren inguruan ariko gara beraiekin elkarrizketan. Juli Baionarra ere Durangoko azokatik dabil Eklore diskoarekin eta gu ezagutzeko irrikaz gainera. Bai, eta kontua eta zikinare izango dugu tira. Dena esaten hasita hori egunero izaten dugu, baina gaurkoan arrazoi gehiagorekin. Ibai Iztu eta Zurmendi eta Aritz Bieites etorriko dira novela grafikoaz hitz egitera. Eta ilusio berezia egiten dit esateak mugantarrak ere bertaratuko direla. Atzo kontzertu bat galerari emanaldia eskaini zuten ahotsenean.
ea zer kontatzen diguten. Uxo Alberdik ere historio asko ditu kontatzeke eta esne berriketan lanaz arituko gara berarekin. Tirantzuleok abenduak 6 ditu gaur eta larun bata da. Ongitorri guztioi bigarren kaferan, naiz irratian zarete eta gu, azokan, Durangoko azokan. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Orbegozo, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia, egunon? Kaixo, kaixo! Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1085 garrena du goizak 10 eta 18 minutu. Abenduak 6, gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Baina 3 eskari izango, askoz gehiago izango gara, dagoeneko hemen bi lagun etxeri zaizkigu eta gure Durangoko azokako landakoko mai honetan esandako entzuleo gu prest gaude urrengo 2 orduak zuekin egiteko. Plazar baduzue hementxe naiz irratian, gurekin Durangoko azokaren xehetasun guztia kontatuko dizkizuegu. Baita atzo Palentinon lasterketa buruan nortze bilen ere, hori ere kontatuko dizuegu. Bat irantzuleok 10 eta 20 minutu larun bata abenduak 6 esan da bezala eta guk egunero bezala maite duten tartearekin abiatu beharko dugu gaurko irratsaioa bisi baldin bada ere, ze gure lehenengo bi gonbidatuak eserita dauzkagu da eta gaur ahotsa sortzaile eman nahi diegu, baina tira, azkar batean Julen Goikoetxe Orbegozo, zure maite duta? Begira, nire maite duta da lagun sortzaileak izatea eta horietako lagun bat iskini nahi dut gaurko maite duta, ze duela gutxi, Iñaki Gurrutxa lagunak eta bere inguruko batzuk atera dute, ZAF taldea sortu dute, lehen Gira Naiz taldean ibilitako kideak dira, eta Gira Naiz proiektu musikal berezia zen, ze gira bat instrumentala zen, abesti oso luzeak egiten zituena. Hau ezberdina da, musika azkarragoa, musika zuzenagoa, musika gogorragoa, eta bide batez aprobetxatu nahi dut, Iñaki Gurrutxagari hemendik ere besarka bat bidaltzeko, duela gutxi, biziletan eroriko bat izan da, kolpe handi xamarra hartuta dago, susto handi xamarra izan da, eta osatu da dila azkar, eta ea, ZAFen disko hori eskura emateko moduan dela ester. Goiuri Ezeizarandia, zure maite duta? Nere maite duta da, Durangoko azokan ez dakizula inoiz nor etorriko den zurekin afaltzera. Zegu Durangoko azokan gaude, baina nola Tolosarra garen, aprobetxatzen dugu eta hemen geratzen gara, nola goizean goiz etorri behar garen landakora, hemen egiten dugulo, eta orduan afaltzera joaten gara. Eta nere maite duta da, ez dakizula inoiz zein etorriko den zurekin afaltzera. Ze guk batzutan esaten dugu, gulagoa joango gara, ez da? Iñigo, Julen, Imanol, Goiuri, eta batean antxe agertzen dira. Ez, begira musikari bat agertzen da, ilustratzaile bat agertzen da, eta denak elkarrekin afaltzera. Nik maite dut ezadaukat, atzo afaltzen jarri zizkiguten taiari inganbadu nahiek, gau osoan egon naiz pentsatzen nik janen nituela, baina beste guztia jantzen dituztela, eta pentsatu dut, gaizki egiten badie, hemen bakarrik geratuko naiz, lemazain, arraunaliri gabeko lemazain, makala daukagu etorkizuna, ondo zabete tripetatik. Bai. Niri ez zidaten kalterik egin? Ez dakit kalte, usaina gogorra askoa zuten, Hori uste dute ez da baida zina dela. Usaina, jantzen dituzten, basurde modukoak zarete, oro jale konformistak, baina ufa. Hegazkin pilota bezala sigarko dugu. Ez bada ere gauza ezberdina jaten. Bai, nik uste dut, hemen irura gaixotuzkero ikusiko duzu,
ze festa izango dugun. Entzuleo, goizeko 10:22 minutu ditugu, eta esan da bezala Durangoko azokako ateak irikitzeko daude oraindik, hementxe erakutsiko dizugu berriz ere. Hau da landakok duen itxura, hau da momentu honetan arnasten den, ekaitz aurreko barealdia esango dugu, ze gaur egun potoloa espero da, jendetza espero da, salmenta aldetik ere, uste dut gaurkoak, atzokoak ez bezala egun potoloagoa behar duela, atzo aurrentzat eguna da, iristen dira, autografoak eskatzen dituzte artisten artean, irakasleek esan dietelako interakzio hori garrantzitsua dela, eta etortzen dira, eta ez da egiten hor zaren, baina eskatzen dizute, sinatuko didazu hemen, balduzu zerbait oparitzeko, nik ere ulertzen dute, gaztetxoek dirua ere kasu ez dutela, nahi duten adina erosteko, eta bar, baina, den esaten hasita, salmentak atzo goizean orokorrean, hemen galdezke biligin eta nahiko justikoak izan ziren. Bida, oraintxe, erein argitaletxeko Uxue Errazkin iristen ari da bere kafearekin, eta beltza ere iristen ari da, baina uste dut atzo ibilita dagoela hau ere. Tete de la Kurs. Palentinon pixka tete de la Kurs itxura zeraman, bai. Basandakoa, entzuleok, jendea posizioak hartzen denak pres, goizeko 10:00 7 minututan irikiko ditu bateak Durangoko azokak, Gorka Santesteban, kulturzastere hemendik iritsi zaigu, naiz irratiak udontan oparitu zion kamararekin, ondo da, Bilgorka, hau da, mauka gure lankidek udaran eskenitako opari eta zozketetan Gorkak topatu zuena. Esan dago entzuleok, 10:24 minutu, orain bai, bagoaz aurrera, eta bagoaz gaurko gure lehen gonbidatuak aurkeztera. Nekatzen nau nostalgiak, batzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Mila 1929 urtera egingo dugu bidaia. Bisuala eta literarioa. Akaso literala ere momentu batzuetan, hitzek badute eta garaiaren eta lekuaren isla. Izena duena baldin bada, kontu eta zikinean hitzak ezin hobeto aukeratu dituztenaren sentsazioa eman zigun erredakzioan duela aste batzuk, eta berrirakurketak baieztatu digu. Gau ilunaren erdian ama alaba batzuen heriotzak abiatzen du txalapartak argitaratutako novela grafiko hau. Primo de Riveraren diktaduraren azken momentuetan hasten da historia, baina 60ko hamarkadara egingo du salto, eta denborak aurrera eta atzera aldatuko dira. Bai irudiak, edo euren kolorea, hau aritz bihaitez ilustratzailearekin hitzen genuen, eta esango genuke baita hizkuntza bera ere. Eta horren inguruan arituko gara horrengo minutuetan, denaren inguruan. Ama alaben arteko kontakizunean joango da garatzen trama, horriak irenstera behartu arte. Agian euskal pop noa estiloaren abiapuntu izan liteken lan honen inguruan aritu ginen, aritzi bihaitez ilustratzailearekin esan da bezala, baina azoka baliatuta Ibai Iztu eta Azurmendirekin ere ariko gara. Eneko, beste lan batzuetan murgiluta dugulako Ibai eta Aritze, egunon eta ongit horri bigarren kafera. Entzuten zaituzte egunon? Egunon, Inigo. Egunon, eskerrik asko. Eneko, esan dut beste lan batzuetan da bilela. Ez esan dezakegun zelanetan da bilen. Bueno, esan dugu jada nola baita ez, Aritzek esan du. Agia da, ze garo, gaur ikusten gaituzue eta ikusi duzue, aurra askian nola Aritze bere besoekin egiten. Bueno, eneko zorionak hemendik, eneko hori, ume horren amari eta umeari ere. Eta, gertuko zareten hori ere nola baita egokitzen zaizuelako, ez da Ibai? Bai, ongi etorri Irai gure artera eta zorionak ane. Dire bai, aipatu dugu, aritu ginela, Aritzekin, novela grafiko honen estetika, bidai bisual hau aztertzen, baina nahi genuela Durango baliatu, zurekin, beste bidai bat egiteko, eta hain zuzen ere, bidai literarioagoa, hitzei erreparatzen dien bidai horri, nolabait heltzeko. Eta bia puntu genuke jakin, zergatik eta nola irizen zareten 1929ko kontakizun hortara, nondik nora sortzen den, nolabait premisa hori edo abia puntu hori. Bai. Liburu honen abia puntua herri txiki infernu handin emandako elkarrizketa bat da. Beizamako herriari bisita egin zitzaionean egindako elkarrizketa bat. Mikel Pagadik egin zion Agustin Linaza Sorori, eta bertan, 20. mende hasieran Beizaman izandako hilketa baten ingurukoak kontatzen dira. Agustin Linaza Sorok
gainera, bueno, bere amona zenaren erreferentziak zeuzkan, Dominika Irazustabarrenaren erreferentziak zeuzkan, eta Agustinek egin zuen kontakizun bat benetan txondigarria. Iritu zitzaigun oso ondo artikulatuta zegoela, thriller bat zala, eta orduan, beste euskarri batetara pasatzeko gogoa etorri zitzaigun. Gero gainera ikusten genuen beste hainbat gauza lantzeko aukera ematen zuela historia horrek, eta halaxe abiatu zen, asmo horrekin, gogo horrekin. Aipatu dut hizkuntzari mimo handia jarri diozuela. Ze garaietan aipatu dut, ez, bisualki novelak aldatzen du, birkokatzen du nolabait irakurlea, baina esango nuke, hizkuntzari ere oso begira aritu zaretela, ez? Aurreko mendearen lehen laurden horren amaieran nola hitz egiten zen eta gauzak nola esaten ziren, ez? Bai. Horre egia da asko pozten hau, ez? Hori antzeman izana, sekula ez dakizu. Da gainera komiki batean garrantzia berez, irudiak daukata ez hainbeste hizkerak. Inigo, pentsatzen dut zu, igual, batzu bagara, Euskal Herrian nolabait esateko, hizkera mota batekiko sensibilidadea daukagunok, da gaina hori gozatzen dugunok. Nik neuk euskara mota bat musika bezala entzuten dut. Gerozta gutxigo entzuten den euskara da, gauzak aldatzen doazelako, eta ala behar du, berez ezta. Bai. Eta bai, guk segura asko gure umearoko sukaldetan entzundako euskara mota bat, edo horren aire bat dago, olako doinu bat gorde nahi da, ezautu deuna, apreziatu deuna, gozatu deuna, gerozta gutxigo entzuten deuna. Eta horren bila jonginen, auspoa izeneko, horren bila, gure memoriara, gure barruan daukagun zea, oihartzun hortara jo genuen, eta beste alde batetik baita auspoa izena duen liburu bildumara ere. Auspoa izeneko liburu bilduma da, hain zuzen ere, 20. mende hasieran eta pixka lehentxeago jaiotako jendiaren memoriak eta bertsuak eta biltzen dituen bilduma bat, Antonio Zabala Tolosarrak martxan jarria. Eta, Beizamako krimenari buruzko bertsioren bat edo beste aurkitzen da, bilduma hortako zenbait idazle izlariren artean, eta liburuko hainbat pasarte egia esan daudenean hartu eta zehara paseak dira. Hau da, omenalditxo bat ere egin nahi zitzaion. Omenalditxo bat, ez omenaldia, edo rekonozimentu bat edo aldarrikapen bat ere egin nahi zen. Habia puntua testigantza bat, zuk esan da bezala, kontakizun bat, norbaiten memoria, bero zuek zuen eta besteen memorietan harakatu hizkuntzaren bila, baina trama osatu ere egin behartzen, zenbat du fikziotik, zenbat du lizentzia literariotik eta zenbat du kontakizun haren xehetasunetatik? Egia da gauza batzuk asmatu egin ditugu, hori tiraztakit gehiegi aurreratzea izango litzateke, baina daukana da, Agustinek egindako kontakizunaren, berak emandako kontakizunaren egiturak eta mantendu da. Hau da, 3 zati dauzka, eta gehiagi esatea espaldin bada, bi plot twist deitzen zaionak, bi urgune handi. Julen, zer da plot twist? Atzo ikasi zuen Julenek. Atzo ikasi zuen Julenek zer den plot twist kontzeptua. Aztu zait. Ondo horrek baditu bere bantailak, gero beti orduan atsegin hartuko zue deskubritzen duzunean. Memoria labro horrek. Kontzeptuaren inguruan banuen zalantzori beti, askotan entzute zerra plot twist esplikatu zidaten eta nire gustatu zait, den esaten hasita, liburu irakurri, komiki irakurri dut eta gustatu zait. Aposten ez. Bide batez ateak iriki dituzte, Bai. Oraintxe. Bai. Ez dago atzo bezalako korrika saiorik, baina... Ez dago National Geographiceko Ibai Zabal baten ertzean inuak erreka zeharkatzen hasten direneko sentsaziorik. Baina Ibai Zabalen ertzean badago jendea. Oso nago juri, oso bai. Arrapatu dut, Azaldu ezkero galdu egiten du. Nik ez dakit zer daukadan horpeian entzuleok, baina eren egun hotelera iritsi, eta hoteleko rezepzionistak esan zidan, jakingo duzu atea nola iriki? Oso sistema simple bat. Eta da, txartela hurbildu eta iriki egiten da, ez dakit, munduko hotelen, azken 30 urtetako hotelen 185 bezalaxe. Nabaritu zuen zura aurpegian zerbait? Tipo autotoa da. Lasi sentitu zuen berak. Eta zuk ere gaur. Sentiarazik intuen, apur bat tontotzat. Bai, inozo xamar sentitu nintzen ibentzat. Eta gainera, joan nintzen pentsatuz, akaso, azalpena emanda ere ez dut asmatuko, ze ez da izango uste dudan bezain simplea. Akaso badago bai hurbildu, baino beste teknologiaren bat hemen da. Ez zegoen entzuleok, ez zegoen bestelako. Intuizioari jaramon egin behar. Bai. Alaxe izan zen. Tira entzuleok, iriki dituzte ateak eta ari dira betetzen lasaiago, mantsoago, inork korri egiten ez duelako, baina egia da nik kanpoan gaur ilarak ere ikusi ditu dela, eta
eta ilara horiek joango direla poliki-poliki azoka betetzen, beraz, egun egokia gaurkoa, bai, esango nuke gaur egun egokia dela, biharkoa bezala bai. Astelenean ere beste giro bat somatzen da azokan, beraz, bueno, esango dugu, gaur eta bihar direla pixka eta azokaren solomilloa. Bai. Hortik aurrera, Gaur da poltsak diruz betetzeko eguna, hori da. Estanetan poltsak diruz betetzeko eguna gaurkoa. Gaurko eguerdiarekin, estan batzuk jakiten dute dagoeneko, Durangoko azoka ona egingo duten, ala ez. Hori da, bai. Atzo arratsaldean matemate kontuak egingo zituen, baina batez ere gaur goiza izango da. Bakarra matematikal ordurako ere bai, atzo. Bai, egia da. Tira, aizue, hementxe gabiltzala kontua eta zikinaren bueltan, plot twist kontzeptuaren bueltan ari ginen Ibai Izu eta Azurmendirekin. Eta, bai, sortu dituzue hori da, badira bi plot twist, badira, birak aurrera etatzera, eta batez ere denboraren kontrol horretan, kontakizuna oso sugerente egiten dela, ez? Batean bazaude baserri giroan, Gipuzkoako barnekaldean, batean bazaude Donostiako hiriburuan, eta visualiza dezakezu nolako zen hiriburu hori menderdi osteko gira horietan, Rifeko gudan bazaude, nolabait, esan daiteke, saiakera, ez dakite, espaziala handiko novela grafiko bat dela, egin dituzuela, bai denboran eta bai espazioan jolas asko eta horrek ematen diola, ziurrenik, erakargarritasun handia, ez? Bai, ze hor, hain zuzen ere historia honek ematen zuen aukeratako bat da Euskal Herriaren historiai buruz hitz egiteko. Eta mende luze batetako denbora gertaerak aipatzeko. Hemen berez hildakoak eta jaiotzeko daudenak kontatuta, 19. mende amaieratik 21. mendera bitarteko tarteko hainbat gertaera esplikatzeko aukera dago, ezta? Eta errepaso hori egiteko aukera dago. Oso ondo lortu deula lotura bat mantentzea eta gero separazio bat koloretan. Osa, hor flashbacka salto denborazko salto daude, baino etzea galtzen irakurketan. Lotura baitao, denbora guztiekin eta hildo bat jarraitzeulako eta nik uste dut oso ondo lortu deula. Dagoeneko aste batzuk dira, liburu denetan dabilela kontua eta zikina, liburu den da batzutan agortu da. 3 aldiz agortu dira, hainbat entzule eta lagun direnek, harreman zuzenagoa dutenek, aizue lehengon, egon zineten novela grafiko bat, kontua eta zikina horri irratian da, bai da, hoi salgai altzeo getanik. Bai, ala ulertzionik aritzi da, aritzekin bai estatu da, bai, baina agortu ere bai, eta, bale, naiz pendiente, da uste dut pertsonanek lortu zuela berriz ere erostea. Azokara gaur iritsi zarete zuek? Bai. Beraz, atzoko feedbackik ez duzue apenas? Gaur izango da nolait eguna. Galdera bat egin barri zuegu agurtu aurretik, eta normalean hasieran egiten dugu, baina tira, Goiuri honek, kasu honetan esango nuke, faktoren ordenak ez duela gehiegi aldatzen produktua, ez da? Ez noski, baina galdera egitea garrantzitsua da gure estatistika propioetarako, eta galdera hori da, ea noizbait ligatu duzuen Durangoko azokan. Ibai, exeitu negin dio aritzi. Emaiok, aritz. Ez dakit, ni Durangoko azoka azkeneko aldia etorri nitzela duela urte asko izan zian, da ez dauketalako oroitzapenik, ez dakit, paseotxo bat itea oso konzentratuta egongo nintzen liburuetan. Bale, momentuz, atzo hasi zen Durangoko azoka, eta emaitza da 0. Badakigu Ruperrek ezetz, esan zuten Aritzek ezetz, Amankaiek ezta? Ezetz, Inork. Irati Bediagak ezetz, Olaiak ezetz. Ibai iztu eta aldatu gidoian, plot twist bat behar dugu. Bai, duela 30 urte nik esango nuke zerbait gertatu zala. Horrela da, jau beste gauza. Urrengo novela grafikorako bia puntua jarri du, horre? Duela 30 urte zerbait gertatu zen. Lau paret ez duen artean gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean ezin du. Bakaso Sarazuzaren kantu honetan bezala, bi musu emango zituen, behintzat Ibai Izuetak duela 30 urteko hartan. Tira, oso iraganean bizi gara, baina bizi gara, ez da gaizki. Eta novela honek bezala salto temporalak egiten ditugu, ligatu zen garaiko momentu haietara jauzi egiteko. Txalapartaren standean, hau ere, estan luze xamarra eta proiektu mordoa duena, antzi izango da kontua eta zikina, esan Julen? Gogarat zerten nola aritu ginen aurrekoan, nola urtero ikusten dugun txalapartakok egiten duten mendi hori liburuekin, beti argazkia
liburu honekin eginda dago aurten. Baina ni bihurtuta, alen bat, ez dakizu, nondikan hartu aleoi, espia guztia bera eoikotea, neo. Hori egiten duenak ere, hori entrevista dauka, hori egiten duen, montaje hori egiten duenak ere badauka entrevista, nola egiten duen, eta aritzek esaten duena, erori gabe. Kontua eta zikina liburu bat dorre hortatik hartuta, norbait akabatzen bada, datorren urterako, novela grafiko berria eta podcasta. Bai, jo, jazta. Bi egin barko ditugu. Egin da daukagu. Ibai Iztu eta Azurmendi eta Aritz Bit ez Zabarrena, mila esker bioi gaur gure horbiltzeagatik, gozatu Durangoko azokaren esperientzia honetan. Uste dut sortzaile bezala ere, Aritz zuretzat lehen aldi izango dela? Lehen eleberdia, bai. Eta zuretzat Ibai, ez zu lehenango hemen ibilitako izango zara? Agian bai. Agian bai. Ez naiz guatzen, bere garaian estana izan zuen gure aitaren argitaletxeak. Sortzaile bezala ez. Ondo da, bueno, bioi ondo pasa, gero ikusiko dugu elkar oraindik eguna luze izango baita, eta joan da ondo salmenta, hortara etortzen garela. Eskerrik asko. Entzuleo hementxe gabiltza goizeko 10:39 minutu, gonbidatu batzuk joan eta beste gonbidatuak etorri eta gu pozarren, eurekin gustora ariko garelako. Urrengo minutuetan, urrengo artista aurkeztu egingo dizuegu segituan, baina lehenik eta behin Julengo Juri, zeitxura hartzen diogu azokari. Bide batez, June Romatit ikusi dut dagoeneko gure lankidea mendi dabil, gero bisitan hurbiltzen zaigun, baina zeitxura hartzen diozue azokari, uste dut oso tamainan dagoela. Erres mugitzeko eta salmentetako ere, neurri honean esango nuke. Jende asko dago, sartu da, zuek aipatu duzu ez dela jendeak korrika sartu eta hori egia da, atzo gertatu zela, eskoletatik etorri zirelako umeak eta beste abiadura batean mugitzen direlako, baina segituan bete da azoka, Azkar batean bete da, eta jende asko dago, eta datafonoak martxan ikusten ditut. Datafonoa, ditxoso zienbentua. Ez, kontua da, batzuetan trampatia izaten dela eskolen goiza edo aur goiza. Etortzen dira ume asko, baina eskolekin etortzen dira. Atzo aipatzen zigun Aitorretxe Barriazarraga bertsolariak, berari iruditzen zitzaiola ez, etzela kopuru erraza gero neurtzeko esaten zuelako, ume horiek etorri dira eskola etorri delako eta agian beraien borondatez ez lirateke etorriko. Eta orduan jende asko ibili da bai baina. Eta bai baina horretan, gaurkoa desberdina da, jendea sartu da, eta adibidez, nik hemendik ari naiz ikusten Jon Arretxe sinatu. Liburuak saldu eta sinatu ari dela, ikusten dut Uxue Alberdi iritsi dela bere estanera, eta liburu batzuk ere saltzen hasia dela da. Nik saltzen baino ikusten dut Uxue Alberdi kontu kontari. Baina hori ere beharrezkoa da, jendea erakartzen du horrek, Bai, hola. Eta esaten du, zer ari da gertatzen erakusmai horretan, banoa. Perdón, joaten zara eta ikusten dituzur liburuak eta esaten duzu, erosi beharko ditut. Uxue Alberdi gaur gurekin izango da, esne berriketan liburu hori aletzeko, eta gaur azkeneko txampan izango dugu gurekin, 11 eta 40 minutu buelta horretan. Eta dena esaten hasita, oraingoz ordu honetan esan liteke azokan dabinen jendearen adina bataz besteko ere altu xamarra dela. Horrek esan nahi du, atzo gauean jendea, batez ere jende gaztea, ibilita dagoela, eta goizak eta egunak aurrera eginala, ajeak kentze aldera, etorriko direla. Altua diozuenean, igual 60 urteren bueltan esan edo zuen. 60 gertu 30 baino. Zalantza izpiri gabe? Hemen goitik nabaritzen da ilea ahultzen ari dela. Ai, ja. Usten ditut... Horregatik jartzen dituzte azokako argiak baku xamar bestela diztirak. Alopeixik alert, ez da? Pixka bat. Baina, aizu. Dena oso ongi, giro ederra dago, lasai dabil jendea, erosketak egiten, liburuekin gozatzen. Musikaren plaza urruti xamar geratzen zaigu, beste aldean dago, baina hemendik ere ikusten da, jende asko da bilela, beraz, aizu, pozik egoteko modukoa,
saltzera gatoz. Ona, Gure bai? bueno, jarriko dugu erakusmai bat. Kafearekin, katiluren bat. Hombre, kafeara aipatu duzula entzule maiteok, norbait Durangotik balin badabil eta kafe bat ekarri nahi balin badigu, guk eskertu egingo dizuegu. Ze ohituta gaude gure laborategian kafe makina ondoan eukitzera, edozi momentutan kafe baten bila egiten dugu Lehenengo bidaia. 2 urtetan ekarri genuen. Bai. Kafe makina gure estudiotik ona. Gero komeriak izaten genituen, baina saiakera egin genuen, bai. Bueno, izue, kaferik ekarri nahi badiguzue, kafe hutsan eretzat, Julenek ere huts hartuko du, Bai, azukurrik. nago juri kolakaua. Hori da. Guk botatzeatik bota egingo dugu. Goizeko 10:43 minutu entzuleok, esandakoa, gure gonbidatua aurkeztera bagoa zela segituan, eta arentzat, kantu hau. Bale, lortuko dut horrelakoan batean, behar duen kantua jartzea. Heldu daizea, egal egiten dute hileek atxabizea. Gozotasuna dario Juliren Eklor diskoari, hainbat abestitan izpide dituen gaiak garrat xamarrak izanaren, gozotasun horrek apur bat leundu ere egiten ditu. Pentsa daiteke, berak izpide dituen gai hoiek. Musikaren beste bidezidor batzutan ibili ostean, bakarkako bideari ekin dio lapurtarrak eta disko berria jendaurrean erakusten hasi berri da, edo hasteko irrikitan dagoela esan daiteke. Gozo, bezain oinarri musikal sendoa duen banda bat ageri da Juliren atzean, eta diskoan bildu dituen 12 abestiez, eta egun hauek Durangon ematen ari direnaz hitz egiteko, gonbidatu dugu bigarren kafera. Egun honetan ongi etorri, Juli? Egunan, esker. Zer moduz gara? Oso ongi, oso posten naiz hemen izaitea Durangon, nire lehen aldia da, beraz, oso konden naiz. Beraz, Goiuri, gure bi galderetatik bat erantzun da dago, zein da Durangoko azokatik duzun lehen oroitzapena ez diogu galdetuko, Juliri? Eta lehenengo aldia balin bada, ezin galdetu ez da ere, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Niretzat zinez harrigarria da, Hau dena ez? hain jende ikustea, eta nire txandan izanen daiz, eta nire diskoarekin, nire lehen diskoarekin, beraz, niretzat harrigarria da, hemen izaitea, bai. Gaur iritsi zara, edo atzo egon zinen? Gaur bai, eta bihar ere. Eta bihar egongo zara? Bai. Agertzen da esutatzen da, nire ondoan joko bat bezala. Bueno, pentsatzen du beraz, irrikaz egongo zarela, ez? Zure diskoaren berri jendeari eman, jendearekin hitz egin, sortzaileari gustatzen zaio, ez? Jendearekin harreman hori izatea. Bai, egia esan eskualdun berri bat naiz, eta euskara ikasten ari naiz ere. Beraz, oso konten naiz hemen izaitea nire euskara praktikatzeko eta jende ezagutzeko, eta biztan dena nire diskoa ezagutarazteko. Zenta, nire lehen diskoa da, frantsesez eta euskaraz, eta oso posten naiz hori hemen izaitea, eta nire kantuekin, eta bai. Esan dugu aurretik ere, musikaren beste alor batzuetan eta ibili zarela, baina bakarkako proiektu sendo modura zure izenarekin, lehendabiziko lana, zuk esan duzu, lehendabiziko zure kantuak, nola sortu zen bakarkako proiektu honi hasiera emateko ideia, nondi dator? Bai, duela kasik 10 urte kantatu nuela, orkestra batekin eta gero kabarre talde batean, eta duela 3 urte idatzi nituen nire kantuak. Duela 3 urte nire amatxi hil zen, beraz inspirazioa eman zidan hainitz, eta nire diskoa oso nostalgikoa da. Eta oroitzapenekin, aurtasun oroitzapenekin. Eta 3 urte luzea da, eta zaila zen niretzat, baina orain oso arro sentitzen naiz nire diskoarekin, eta espero dut kontzertuak emanen ditut orain kantuekin. Eta nire musikariekin ere, eta 4 musikariak ditut, eta ikusiko. 3 urte, aipatu duzu, kantuak idazten hasi zinenetik onaino, 3 urte horietan kantuek nolako evoluzio, nolako bilakera izan dute, hasieran zenituen ideietatik azken emaitzara asko aldatu dira, abestiak? Ez dut, ez dakit, lehena nire amitsi inspirazioa zidan, zinez.
Beraz bai, idatzi nuen nire mugikorran ideiak, eta gero gitarrarekin doinu bat atxematen dut, eta gero saiatzen dut ongi da edo ez, eta bai, eta ala. Eta gero aipatu duzu, musikari batzu badituzula, banda bat daukazu inguruan, ez dakit, abesti horiek gero, banda formatora pasatzerakoan, beraiekin landu dituzun, denon artean egin dituzuen, nola izan da prozesua, diskoren itxi bitartean? Astapenean ni bakarrik, nire gitarrarekin doinua atxemaiteko, eta gero moldaketak egin nituen musikariekin, eta Pascal Etxeparrekin nire grabaketari. Eta bai, moldaketak taldea osoarekin, baina hitzak eta doinua ni bakarrik etxean. Eta moldaketa horiek egindakoan, estudiora grabatzera joandakoan, Paskali utzi diozue bere eskua sartzen, bere iritzia ematen edo gauzak ondo itxita eraman dituzue estudiora? Paskal zinez bikaina da, eta... Paskali utzi egin behar zaio. Hori da. Paskali utzi egin behar zaio. Mugaren bat ere jarri, baina utzi egin behar zaio, ez, Juli? Bai, Paskal bikaina da, eta lagundu nau hainitz, nire proiektu hau... Eta bere ideia zen ni disko bat sortzeko, beraz, mila esker Paskal, Paskali esker hemen naiz gaur Durangon. Esan liteke beraz, esan duzu, zure amatxi hil ostean hasi zinela, esan liteke nolabait ere terapia modukoa izan zela zuretzat diskoa egitea? Bai, zinez, eta nire bizi normalean ez da erresa nire emozioak erraiteko, eta erresagoa da niretzat kantuan, eta idatziz, bai, erresagoa da niretzat, zinez terapia handia da niretzat. Bueno, terapia horretan lagundu diezazuke, hemen gaur eta bihar jendearekin hitz egin zure diskoa. Lehen kontzertuak aipatu dituzu, Juli, uste dut atzo Donostian izateko zinetela, baina bertan bera geratu zela azkenean osasun arazoa tarteko, ezta? Hori da, baina ni ustez maiatzan berreskuratuko duzu, hori da. Aurrera begira, kontzertu gehiago edo, badituzue, hitzartuta? Bai, Bilbon, Loraldia Festivalan izanen naiz, 27an, martxoaren 27an. Eta gero bai iparraldean hainitz kontzertuak, bakarka kontzertuak momentutan. Eta gero ikusiko bagabigarekin naiz, beraz espero dut kontzertuak atsemanen ditut. Donostikoa pena atzokoa, baina guretzat hobeto, zeguk atzo ezin genuen joan. Eta maiatzan bai, eta maiatzan joan gaitezke. Plazerrekin. Haizu, bakarka aipatu duzunean, gitarra eta hotxean izango dira kontzertu horiek, edo beste instrumenturen bat ere badaramazu zurekin? Gitarrista naiz, nire gitarrarekin naiz, baina ez nahi sentitzen gitarrista handia, beraz bi gitarrista ditut nire taldeak eta... Abestien egiturak eta pixka bat entzun da, 12 kantuz osatutako disko bat eta ari gara, Juli. Esan dugu, gozotasuna niri disko entzun nuenean, lehen da biziko hitza hori etorri hitzaidan, oso disko gozoa dela, baina gozotasun horren atzean, banda aldetik badago egitura sendoa, banda sendo badago, zure kantukera gozo horren atzean ikusten da oinarri sendo bat dagoela, banda sendo bat. Bai, hemen bi kantu hori egia erran maitatzen ditut hainitz, eta bandarekin zerbait zorigarria emaiten du, zenta nire gitarrarekin bakarrik desberdina da, eta bai, moldaketarekin eta gitarra elektrikoarekin, eta basuarekin eta bateriarekin ere, oso kontent naiz. Musikariak lehenagotik ezaguntzen zenituenak edo diskonetarako elkartutako bideak dira? Ezagutu nuen pixkat, baina Paskali esker ere lan egiten dut haiekin, eta musikariak bikainak dira, eta oso gisakoak ere, eta kontent naiz. Esan duzu, disko terapeutiko bat izan dela, eta aipatu duzu bezala, kantuak euskaraz eta frantsesez daude, eta hori izenburuan bertan ere, diskoaren izenburuan ere islatzen da hori. Badagolako, izjoko bat dagoelako, ezta? Nire diskoaren izenburua da Eklor. Eklor da loratu euskaraz.
baina frantsesez eklor C batekin idatzten da, baina K bat emaiten dut euskarara referentzia emaiteko, eta eklor loratu bezala, lore bat bezala, ekilorre bezala sentintzen naiz, eta ezena gainean dena erresagoa da niretzat. Eta idekitzen dut publikoaren aurrean, beraz, bai. Ze polita. Lore bat bezala, bai, eta badut loreak nire t-shirtak. Bai, kamisetan. Bai, hori da. Esan duzu, Bagabigaren estanean, non zaudete, zehazki, zenbakitan, entzulek jakin dezaten? Hiru. Musikaren plazan, hirugarren zenbakian zaudete. Gaur eta bihar egongo zaren ez estanean, ez dizugu denbora gehiago kenduko, utziko dizugu estanera bai ino. Azken kudeaketa bat pendiente dugu. Bai, hori aipatzen ninduan, hori da. Gaurko entrevistara badakigu gitarrarekin etorren izenuela, baina esan genio, Andonirekin komentatu genuen, gaur hemen akaso etzela lekurik egokiena, baina... Zarate ikaragarria dagoela hemen azokan eta... Beraz, gonbita luzatu beharko diogu, gure elkarrezketa akustikoetara etortzeko, Julen? Hori da, Tolosan, elkarrezketa akustikoak egiten ditugu bigarren kafean, beraz, hitzordua jarriko dugu, eguna jarriko dugu, eta bertara etorri, eta orduan bai, gitarrarekin eta diskoaz. Eta nahi duzun taldekidekin ere bai. Formatua zuen moldatu, guk pianoa afinatuko dugu ordurako, hitzordurako, behar baduzue, eta bestela ere egingo duguan zerbait ederra. Juli, agurtza besterik egiteko falta duen. Mila esker gainiz. Eta gozatu, egunez. Bai, zinez, mila esker. Par son chien Samy, toujours accompagné. La main en l'air, elle levait facilement. D'un sourire éclatant pour saluer les passants. Lui seul a survécu. Il a soufflé le vent. Mais qu'est-elle devenue? La madame du banc. Même sans la connaître, les gens la saluaient. Comme un rituel, à l'aube allant travailler. Il reconnaît les visages du quartier, son banc. Depuis des années, il était leur ascendant. Il la soutenait au fil des saisons. Dans ses peines et ses deuils avec tant d'affection. Le temps passant, le banc seul un jour se trouva. Face au jour défilant, personne la remplaça. Lui seul a survécu. Il a soufflé le vent. Mais qu'est-elle devenue? La madame du banc. Le banc disparut un matin d'été. Embarqué dans la nuit par des hommes malveillants. La madame disparut un soir d'hiver. 5 minutu eskaz geratzen dira goizeko 11:00etarako, Goiuri ikusten ari gara, landako gunea, jendez betetzen ari dela, kasik ere beteta dagoela, lehen ikusten genuen, nolabait ere, liburuak dauden alde honetan, sarrera nagusiaren gainkalde honetan, kaso etzegoela musikaren plaza inguruan ikusten genuen bezain beste jende, baina orain esan genezake kasik ere kale guztiak, bidezidor guztiak, jendez beteta daudela. Jendez beteta daude, bai, gainezka egin du, lehertu egin da Durangoko azoka eta hementxe hasi gara ikusten poltsatxoak. Jendeak erosketak egin ditu da, eta poltsatxoekin paseatzen, ikusten ari naizen, badago liburu bat, ari naizena ikusten hemen gure balkoitxotik behin eta berriz, eta da umentzako liburu bat, ilustrazio liburu bat da, baina protagonista gazta da. Gaztari buruzko liburu bat da. Eta ari ditzen pentsatzen, astelena baino lehen jetxi behar dudala nik liburu hori kuskusatzera. Aukeratako bat izan liteken. Nik ere badaukate, beti izaten dugu. Pendiente daukagu azokan buelta hori. Ikustu dut, nik ere astelenerako utziko dudala, ze gaur eta bihar nahiko agendez lepo egongo dela azoka, eta akaso lasaixiago ibiltzeko aukera izango dugu
astelenean, baina Goiuri azoka landakoko erakusleiho ez aratago, erakusmai ez aratago ere badago, aipatu du sarreran puntu asko, gune asko, ikusteko asko, entzuteko asko, erreposatxo bat egingo du? Bai, ze gainera pentsatu dute, ari garela liburuak, musika, bueno, horiek izan ohi direlak protagonistak, baina iruditzen zait leku gutxiegi egiten diogula irudienea guneari. Telesail eta pelikulei. Eta nik hemen ikusi dut gauzatxo bat, zeharo interesgarria, eta badakit zu thriller zalea zarela. Bai. Eta zuretzat gomendagarria den gauzatxo bat. Bota. Gaur 12etan estreinatuko delako Piztiak. Amankai Gaztainagaren Piztiak. Entzun ondo, Ekineri agur festa egingo diote lagunek Izeko Carmen bizi den baserrian. Tokiak ahoz-aho kontaturiko istorio, sineskeria eta sekretu ezberdinak gordetzen ditu. Festa gau horretan, Ekinek kutxa bat topatuko du ganbarako teiapean. Ezusteko aurkikuntza hori izango da ondorengo gertakizun guztien eragile. Puzzlea osatzeko beharrezko diren pieza bakoitza, baserrira gerturatzen joango diren pertsonaia ezberdinek emango diote Carmeni. Iraganean jatorria duen gertaera batek zerikusirik izan dezake egun baserrian bizi diren egoerekin. Carmenek argitara atera beharko du guztientzat ahaztua izan dena. Zein da baserriak gordetzen duen sekretua? Izango aldu zerikusirik Ekine eta Carmenekin? Piztiak telesaiak sekretu familiarra argitara ekarri nahi du. Thrillerra eta drama nahasten dituen 6 istorio hauek suspentsearen maitale diren ikuslei zuzenduta daude. Beraz, thriller giroan telesail berri bat, Piztiak izenekoa, esan bezala, gaur 12etan estreinatuko da irudienean. Bueno, proposamen polita, nik bezala, genero beltzaren, zaleak garen ontzat, thriller giroko kontuak gustatzen zaizkigun ontzat, eta kontua kontatzera joan direnak, Goiuri, Iñigo Asensio eta Imanol González Gurrutxaga gure lankideak dira, ikurri ikusten ditugu, pasillo batean erdipar inguru horretan, eta beraiekin ere bat egin behar dugu. Iñigo, konta iguzu, nuntza biltzate? Bueno, hementxe gabiltza, gutxi gora bera Durangoko azokaren erdigunera hurbiltzen, informazio puntu horretara hurbiltzen, eta hemen alde batera 1555 argitaletxea, gurekin izan ditugu inoiz, euren proiektuaren inguruan hizketan, nere ezkerretan jartxalo, hementxe ikusten ari gara, gure lagun bat, hemen datorren astelenean, etzi, gurekin izan beharko du entrevistan, baina baluk estreinekoz dauka hementxe bere lanen erakusleioa, bere estanda, eta galetu behar diogu, zer moduz ari den, atzoko eguna pixka desberdina izan zen, aurrekin, umeekin balu, egunon? Bai, egunon, bai, zuk esan bezala aurra asko, eskolatik etorrezan aurra asko, eta baina ondo, azto oso ondo juntzan, eta gaur, ikusten dezuen bezala, jende asko dago, así que, Atzo brometan esaten genizun, guretzat izan zarela pixkat baluren sinaduraren atzean dagoen mito bat bezala, eta bapatean ezurraragiz ikusten zaitugula, 2 liburu esku artean, Joseba Sarrionandiaren hitzaurrea batean, Jon Maiaren abestean, poesia, diseinua, balu dago oraintxe olatu aparrean, hemen Durangon. Urren urtean diska bat. Errepitasun hori ere balduzu, balu, musika egiten duzu? Egingo duzu zerbait? Dauket, abesti bat ja grabauta musikaldetik, baino kriston lotxa ematen dit abestea. Egitan. Baina, hor erronka erraldoak bat dauket, nire buruarekiko. Aizue, Julen, Goiuri, hau bai plot twista, Ikaragarria. Balu poesia egiten imaginatu genezakeen, balu diseinatzen, balu gauza asko egiten, baina abesti bat prest duela dagoeneko hori bai ezken nuela espero. Aizu, atorren urtean, hemen diskotxo bat sartu eta... Bueno, ikusiko dugu. Urduri jarri da, Iñigo, urduri jarri da. Zailena egin du, Urduri jarri dela balu, orain, esan diozulako diskoa hortxe eduki behar duela datorren urterako, eta presioa somatu du. Bueno, baina gauz bat egiten ari da balu, lehen aldiz Durangoko azokan saltzaile eta sortzaile lanetan daudenak bezala, ikasten ari da. Datorren urterako badaki, olako karro txiki bat ekarri behar duela, badaki goizeko 8etan honea etortziak ez duela zertarako balio azoka itxita dagoelako, haze goiz atzokoa, Bai, eta gaua. Gauaren inguruan gero hitz egingo dugu akaso. Balu, asko saldu eta ondo ibili.
Inigo, zelan dare dituzu horratzean? Gure lankide oinatzere hementxe daukago, eta uste dut momentua dela ari mikrofona sartzeko, planoa umearen azpitik moztuko dugu, umearen irudia babesteko, baina zer mozo da, oinatz? Ongi, etorri goizian, jende gutxi, eta ostra, baina hasi da, jende asko etortzen, eta bueno. Egoi belategi lanean dugu, gu ere bai, batzuk lan egiten dute naiz irratian besteek, Durangoko azoka gozatu alizateko, ez da? Da dudik gabe, ez? Denetik izan behar da, ez? Bai, etorri ga, eta zerbait erosten dugun. Lehenengo gumiena eta gero guria. Hori galetu behar nizun, aurrekontua banatu duzu egin duzue, pixkate, bai, zenbatetik gastatuko duzuen bakoitzaren zat? Gastatu ez, badakigu gumiak zerbait erosiko diogula, gero guretzako beste gauzak izango da. Lehenengo behiena eta gero guria. Zuk buruz begiz jota baduzu zerbait oinaz? Ez ikusiko dugu, ez? Piskat gaur aurten ez dut zer begiratu bitu, etorren az. Jende kopuruzera ipatzen genuen nahiko tamainan dagoela, jendea badago, salmentak egon daitezen, baina era berean mugikortasun aldetik eta, bat mugi daiteke kaleetan barrena agora eta bera nahiko ondo, ez da? Bai, momentuz ongi, gero uste dut izango dela komeri gehiago, baina bai, gero guk karrua umiak kanpoan dauzteko lekua, orduan eskertzen dara, bai, karrua kanpoan utzi eta umiekin lasai sartu, bai. Bat izugu gehiago trabatuko, segi erosketak egitera eta kontatuko diguzu. Animo, pasa. Eskerrik asko, eta mentxe jarraitzen dugu, argiaren estandean, ikusten duzuen bezala, urtero ere, Durangoko azokako nolabait dekorazio botanikoa edo argiaren esku egoten da, eta horten ere ikusten ari gara, eder askoan jantzi dutela, atondu dutela inguru hau, eta poliki-poliki, esan da bezala, jendea ere sartu ikusten ari gara, eta jendea estandetara hurbiltzen ari da, jendeak interesa badu, beraz, espero dugu gaurkoa salmenta egun on bat izatea, ara zein topatu dugun hemen. Benetan ez zegoela pres, baina badirudi, horrelako momentu fake horiek nun, hemendik nebilenakoan kamararen atzetik agertzen den gizon hau. Ondo altzara? Ondo, kategori duen txetorri dago, elkarreko estanean tartetxoa pasatzea, eta jendekin egotea, noski. Jendeak ez dugu esanen, orekin ari garen, irudiz ikusten gaituztenek badakiten orekin gauden, zuek uste duzu Julen Goiuri ahotsagatik antzemango duela entzuleak norekin ari garen? Bate baino gehiago, bai. Zalantzari, bozan nahiko berezi dauket. Igual pandero bat eskuan jarriko bagenio leturiari orduan ja, zalantzarik elegoke. Duari gabe, bantxe utzi da panderoa pasatu. Zer guztari da joaten azoka batzen, menibili altzinen, zintzugun ikusi gaur iritsikoak. Ointxe etorri dago eta bilatzen duten tapia eta soliniz da jendeekin egon behar dago. Intentzia hondiko itzorda, egin behar duzu, soliniz, tapia, Beti badaukagu salsan bat, lehen arten eta... Eskuminak eman bioi eta gozatu. Venga, eskerrik asko berdin. Xabier Berasaluz leturiarekin topo egin dugu, hau benetan ez zegoela prestatuta, baina hemen oinez aurrera etatzera, horrelako jendeare topatzen dugu. Lan eta lan ari dena Garbine Larrea da, atzo ikusi genuen eta gaur ere lan eta lan ari da, Senda belarrek interesa handia sortzen dute, tartetxo batean harrapatuko dugu, nola egingo duanik hemendik sartzeko. Sartu egingo naiz, Garbine egunon. Kaixo egunon. Zer moduz, atzo ikusi zintugun, baina umez inguratuta eta ezkinen hau sartu, baina gaur leku gehiago dago eta zer moduz, ondo jaten ari alda azoka? Bai, guretza bai. Egun ederrak di hauek, eta aurrez aurre egotea, irakurlea ezagutzea, aurpegi bat ipintzea irakurleari hori ederra da. Ez da, jendeak askotan esaten dugu gona saltzera etortzen dela sortzailea, eta hori ere bada helburu, baina askotan interakzio horiek jendearen aizu benetan estimatzen dute egiten duzun hori entzute hori ere oso baliotsua da. Niretza bai, betetasun bat ematen dizu, egiten ari zarenak badu oihartzun bat eta badu irismen bat, eta gero proposamen asko entzute ditugu ere. Jendeak izan dizu bira, nik hau nahiko nuke, utxune hau aurkitzen diot, orduan nik hemen beti gogarrak hartze ditut, eta ideiak eramaten ditut, ez? Orduan Durango hortarako ere bada plaza hon bat. Ikusten zaizu, oso atxeden hartuta, oso aurpegi onarekin, atzo parranda egin gabe zabiltza, Bai, ni oso zintzo, beti erretiratu egiten naiz, niretzat ez dira bateragarriak, hemen egunez egotea eta gau ez egotea, orduan ni gauean lo egin dut gaur oso ongi, eta hemen egun osoan. Nik ala ere galdera bat egin barri zut ezinbestean, Garbine, hementxe, sendabelarrek dakitena, kosmetikoak sendabelarrekin, gu gauaz ere ibiltzen gara, eta galdetu behar genizun, ea goizean gorpuzkera pixka bat laguntzeko sendabelarri bote den. Nik hartuko nuke burmuinari edo odol zirkulazioari lagunduko dion zerbait. Orduan, erromeroa adibidez oso landare ederra da. Horretarako, ez da aktibatzaile gisa. Orduan, horrelako infusio bat hartzen ezake goizean lehendabizi baraurik eta gero gozaldu, ongi gozaldu. Erromero bila joan barra guego Juri eta Julen. Bai. Ideia hona da.
Aizu hemen utziko zaitugu salmentetan, eskerrik asko minuta hobek apurtzeagatik, eta jarraituko dugu elkar ikusten egunotan. Ondo izan, mila esker. Zu Inigo etxeko Bueno, Julen, sukalderaino, Etxeko sukalderaino sartu naiz bai, eta Romero ez zion lapurtu, ez duelago, bestela hori ere eramango genuken. Baina tira, esan da bezala, hemen bueltatzuk egin ditugu, utziko zaituztegu konexioa berreskuratzen, Leicester Neomak taldeko kideak ere gurekin izango ditugu, eta gero berriz ere jetxiko gara hemendik gure, sortzaile eta idazle, musikari eta bestelakoekin, itzaspertuan aritzera, eta baita jendearen nolabait sentsazioak ezagutzera, ze esan da bezala, gaur jende helduagoa da gurekin hemen Durangoko azokan, eta horrek ere aitzaki emango digu, kaso eurekin lasai eta luzexiago hitz egiteko norbait animatzen baldin bazaigu bintzat. Neomaktarrak agian baitu egin beharko dituzu, ze hemen dagoen jende handanarekin ez da egit iritsiko diren gure balkoiera. Badakizu atzo Neomaktarrek zer esan zidaten ez, Alaitz Eskuderoren gana joan nintzen hasien Alaitz bihar zeintzarete etortzekoak eta erantzuna izan zen aje gutxien dugunak. Mama! Beraz, horrek arrisku bat ere sortzen du, baina agurtu horretik sorpresa txiki bat Imanolek jarraituko dit, ze begira zein dagoen hemendik, June Romatet Ibarguren azokara etorri da, June, egunon? Egunon! Han Romatet! Ondo, agobiatuta egia esan. Zergatik? Eston jendeta dago, ezin da ibili. Atzo etorri besterik etzen nuen, gaur agobio sentsaziorik ez izateko. Baina, atzo batzuk lan egiten dugu. Aizu, guk ere bai. konta iguzuz, zein diren bat, bi eta hiru, ziur eraman nahi duzun gauzak. Ez dakat ziur egia esan, sabakit erosiko detela ezinen bai kamiseta eta bai disko, baino ez dakat, beste ez derrola oso ziur. Hori polita da, egun pasa egin eta joatea aztertzen zer eraman nahi duen norberak, edo batzutan ez usteko gauzak topatu, eta bida, nuen begizkota, baina erosi nahi du. Bai, eta gurasoentzat toparien bat erortzen badin bada ere hor gabiltza berze ez duten erosten, eta hoi harrapatzeko. Gurasoak ere erosleak dira, beraz, ibili behar da kontuz errepikapenik ez egoteko. Exactamente, hor gabiltza. Zerrei behiratzen dioten asko, eta gero ze uzten duten erosi gabe. Hori da, sormena ere bada, pentsatzea eurek bere kabuz zer erosiko ez duten. Hoxe, bai, hola nabil. Bueno, balasai gu lanean jarraituko du eta zu gozatu. Ale, gero arte. Aier Romatet. Agur. Julen, Goiuri, orain bai, konexioa itzuliko dugu gure setera, eta Leicester goran izango naiz, Neomak tarrei bisita txikiat egingo diot segituan, gogorarazpen modura esateko aizue, zai gaude eta etorri ona, aje gutxien duzuenok. Ederki Inigo, gaur ere irudia eta audioa dotore, Eskerrik asko. Gero arte. Tira Goiuri, ikusi dugu, arnastu dugu, zer dagoen azokan horbeko kale horietan, gu, den esaten hasi hemen goitik ere, marabunta hau jende eman hau guztia, beste modu batera ikusten da, lasaiago ikusten dugu, eta... Baina dena ikusten da. Dena ikusten da. Eta dena ikusten dugunez, konta dezakegu hemen baita ere antolatzaileei aitortza bat egin behar diogula, ze gauza asko gertatzen dira Durangoko azokan, liburuak eta diskoak saltzeaz gain. Hemendik ikusten dut handi informazioaren puntuaren azpian puntu morea, ze urtero bezala azkeneko urteetan jarri dute aurten ere puntu morean horbaitek eraso matxista, sexistaren bat jasaten balin badu, joan daiteke ara laguntza eske, aholku eske, eta babes eske, eta jakitea behintzat hor dagoela, hori ere bada, lasaitua ematen du, eta horrez gain oraintxe ere ikusi ditugu sorospen zerbitzuak, gurutze gorrikoak sartu dira, hori ere badago, norbaiti zerbait gertatzen baldin bazaio, hemen jende asko dago, eta jende asko dagoenez, gertatu daitezke horrelako gauzak, eta ikusi ditugu lanean, eta egia esan uste dut hemen egon arte, ez zarela kontziente zen olako muntaia dagoen hemen. Bai, eta gero egia da, gertatzen zaigulako, ez? Elkartzen dira edo gurutzatzen dira hemen, egun pasa, arratsalde pasa edo goiz pasa, lasai ederrean erakus mailak eta erakus tokiak ikustera datozenak, eta elkartzen gara lanean gabiltzanak. Eta guk askotan, ez dakit, estan batera joan behar duzulako elkarrizketatu baten bila, edo ez dakit zer egin behar duzulako, tokatzen zaigu, landako gune hau alde batetik bestera gurutzatu behar izatea, eta hor askotan, pazientziarekin hartzen ez baduzu, jende asko dabilenek garaian, kosta egiten da, azoka alde batetik bestera zeharkatzea, eta hor, biorritmo ezberdin horiek ere, elkartzen dira,
eta batzutan kosta egiten eta azkenerako ikasi ere ikasten duzu ez, horrena kanpotik barrena joatea dela, atera eta beste aldeko atetik sartzea, baina bai, zuk esan duzuna ez, jende asko dabilen lekuan ere, edo zein motatako ezbeharrak izan litezke, askotan aipatu izan dugu, aurren bat galdu izan dudela, behin baino gehiagotan, baina uste dut alde horretatik, Durangoko azokako antolakuntzak ere elkarteak lan ona egiten duela, alde horretatik hartu beharreko babes neurriak hartzen direla, beraz, antolakuntzari ere, txalo, alde horretatik. Biorritmoak aipatu dituzu, Julen, eta horren arira esan nahiko nuke, eta hau ere txalotzekoa, atzo argazkiak atera eta atera egon ostean porrotx ikusi genuela. Arratsaldeko lauterdietan ogitarteko koizkor bat jaten. Argazkia, hor zegoen argazkia. Eskaieretan, eserita, erdi izkutuan, baina azokatik urrundu gabe, esan bezala lauterdiek pasata izango ziren eta ogitartekoa jaten, ze, hemen berak sentitu zen, egon behartzuela aurrekin, egon behartzuela gazteekin, erabeekin, eta familiekin orokorrean, eta ordu asko eman zituen bere erakusmaiaren aurrean, eta gero benetan ikustekoa zen nola antxe erdi iskutuan eskaira batzuetan eserita ogitartekoa jaten ari zen. Hori ere guk ikusi genuen, eta argazkia kaso antxe bertan zegoen, zeko izoko 10 erdietarako hor zeuden, porrotx bera hor zegoen, estanean jarrita, argazkiak atera, sinadurak, hilara guztian, eta gero horixe, behalde hori, porrotxen azokako behalde hori, atzeko eskileretan eserita, kutsi-kutsi, ratxatok lauterriten ez egin kutsi-kutsirako gogo egirik zeuka, baina ziur, une hartan ere, aurren bat edo gerturatu izan balitzaio, bere irriparri zabalena jarriko ziola, eta zalantzari gabe, egin beharreko argazkia, sinadura edo dana delako hori ere, egingo zuela. Ari gara ikusten, elkarren estanean, Xabier Mendiguren bera ere ari dela, bere liburuak sinatzen, Jon Arretxe ere, sinatu ari da, atzo Kepa Iribarrekin egoteko tarte ere izan nuen, atzo arratsaldean aurkezpena zuen, bere liburuaren aurkezpena, eta esaten zidan, lehen aldiz horrela estanean egoteak, eta Jon Arretxeren ondoan, eta ilusioa egiten ziola, bazuela urduritasun puntu hori, irakurleen iritziak zuzenean jasotzea, berak esaten zuen normalean gehien bat gertukoen iritzia jasotzen direla, eta horrelakoetan gehien txuenagonak izaten direla, baina inondik inora ezagutzen ez zaituen pertsona batek, eta berak esaten zuen zintzotasun hori ere eskertzen duela, akaso entzun nahi ez duzun, edo hain gustoko egiten ez zaizun iritziren bat ere emango dizula, baina horretarako ere prest zegoen, gero aurkezpena bazuen, beraz, azokako lehen aldi horiek ere bai, ez? Hainbat lehen aldi horietan, hainbat sortzailerentzat, Aritz Beitesek berak ere esan digu, berarentzat lehenengo aldia dela sortzaile modura, lehen aldi horieketan sortzaile bizi dutena, edo dituzten bizipenak ezagutzea ere, gauza polita da, Jon Arretxek. Atzo gainaz kurioso egin zitzaidan, Aritzen irakurle bati edo azaltzen, Tureren liburuak kasi banak hartu eta ari zen esaten. Hemen hau da ez dakit noneko kokatzen dena, hemen gertatzen da ez dakit zer, hemen alaba etortzen zaio eta kuriosoa zen, 11 eta laurdenera iristera goazea, laster Inigo Neomatarrekin itzultzeko moduan ote den, Goiuri esan? Nik beste gozatxo bat aipatu nahi dut. Oso ederra iruditzen zaidala baita ere, hemen Durangoko azokan sortzen den sarea eta harremanak, eta espero ez dituzun harremanak, ze gauza bat esan behar dizut, goizeko 10-etatik arratsaldeko 8 arte zuk erakusmai bat izateko, jendea eduki behar duzu erakusmai horretan lanean. Eta agian argitaletxeetan langileak daude, baina agian proiektu txikiagoetan ama engainatzen duzu, mutilaguna engainatzen duzu, aizpa engainatzen duzu, horrelakoak izaten dira, eta horien artean ere sortzen da. Nik kontatu behar dizut, ez dut uste aserretuko denik, hau kontatzen badut, baina ia 10 urte dira, da ez dira 10 urte, baina laizter izango dira 10 urte, nik horrela ezagutu nuela Joseba Arrazkin. Ni engainatu ninduen Izarok bere erakusmaian lanean egoteko diskak saltzen, eta bera engainatu zuen Peio Reparazek, Bendetaren erakusmaian diskak saltzen egoteko, eta artistak batzuetan, izaten da Durangoko azoka oso nekagarria, eta deskantzatzera joaten ziren, eta geratzen ginen, erakusmaiak bata bestearen alboan zeuden, eta hortxe ezagutu genuen elkar, eta hortxe hasi ginen lagunak izaten, eta jendea galdetzen zigun da, zuek zein zarete, eta nik esaten, ni Izaroren esklaua, eta Josebak esaten zuen, ni Peioren esklaua, eta bion artean hortxe gustora aritu ginen, eta ia 10 urte dira.
hori pasatzenetik. Bai, atzo zentzu horretan, Korrontziko Agus Barandiaran berak esan zigun, berak egun osoa pasatzen duela. Bazkaltzera bakarrik ateratzen dela, tartetxo batean, bazkaltzeko tartetxo hori hartzen duela, baina egun osoa, ostiraletik astelenera, hor pasatzen duela, Korrontzi bezalako talde baten, eta pixka harritu ninduen, ez ote zegoen, beste norbait hor egon zitekena, baina tira. Bueno, jenderi esango nioke ez haserretzeko, zuen gustuko sortzailea ez badago zuek joaten zaren orduetan, Benetan, goizeko 10:00 zabaltzen direla landakoko ateak eta 8:00 itxi, baino lehenago etorri behartzara muntaia egiteko, ordu asko dira, jendearekin egon, atzo oleia intziartek esaten zigun, eskuzabaltasuna behar dela baita ere, ez? Oso irikita zaudela eta hori nekagarria da benetan, beraz, mesez, ez haserretu joaten zaretenean ez balin badago zuen artista bertan, etorriko da eta. Hori da. Uste dut Inigo Asensio ere orain gutxi hitzeske genuen, ez dakit Inigo, norbaitekin zauden edo zerbait kontatzeko moduan ote zaren? Bai, hementxe gaude Neomaktarren postuan, eta bagatoz hemen pixkat, ez esango dizuet, duela ordu laurden gure setean eserita behartzuten, hemen herrian jarriko nahi zuen baimenarekin, eserita behartzuten Neomaktarrei pixkat bronka botatzea. Osea, kalabazak eman dizkigu, Barkatu. Esan inoiz, ez da ezer pertsonala. Bueno, ez dakit horrek asko konsolatzen dauen, baina tira. Egia esan denbora pasain zaigu. Sartu gea honea, hasi gea, ia zentratuta honekin eta barkatu. Hori da, goiza ondo joan danaren seinale, jende asko etorri da? Bai, hasieratik, baina benetan barkatu. Ikusi zaituztegu eta izan da, amaikak die. Eta ez dauko eskusarik. Amaikak dire ez, amaikak eta 13 edo ziren. Lontxa gutxi. Aizue, atzo kontatu zen iguten, gure setera bi etorriko zinetela, lasai, ez da hemen reprotxe gehiagorik izango, ez dugu honekin jarraituko, baina aje gutxien zuten biak etorriko zinetela. Eta momentu batean nire interpretazioa izan da, osas, lauak hilik daude. Izan ziteken igual, ez. Txintxuak izatekea hortan, baina nik uste oingoz, laurok, fresko. Alaitzek esan zuen, ni joango naiz, ez? Ni izango naiz, ajerik izango ez duena. Oso ziurtzaten eman zenuen hori. Izan nintekela bat, zehatzenekan asmorik, ni naiz, zirto zart. Eta atzo zirte do zart. Eta atzo zuzenian noera. Garria beste kontu bat izango. Aizue, setera iguarazila ez dizu egingo, baina lan berri bat ari zarete orkesten. Denbora luze baten osteko lan sendoa, asko gustatu zaiguna gainera, eta nolabait, Neomak berri baten, bizi berritu eta eraberritu baten diskoa, zenolako harrerari da izaten, zenolako sentsazioak ari zarete bizitzen? Oingoz, egia esan dena oso positiboa, uste lujo badala eta plazer badala hemen egotea, oso erakusle ona da guretzako, ez? Kontsumitzaile bezala ere bai asko gozatzen dugun momentua da, eta oingoz eukidegun harrera oso ona, beraz, eskerrik asko baita etorri dian danei gure estandera. Esperientzia mordoa bildu zen dituzten lehen diskoarekin, badator beste lan hau, baduena betiko Neomaketik eta era berean, baduena, ez dakit, heldutasun edo beste momentu batetik ere akaso? Bai, nik uste beste ikuspuntu batetik eta beste realitate batetik indeula guk ere disko hau, igual kontziente hau, eta gaude momentu enten diskoen bigarren honekin, espektatibak haundirik gabe. Datorrena beso zabalik hartuko deu, eta gure buruai presioa behintzat kenduta, eta gozatzeko intentzioz, hori dudaibe. Enuenik intentziorik gure seretik kanpo entrevista egiteko, eta beraz, akaso daturen bat dantzan izango du, baina oker ezpanaiz abenduaren 27 izango da, zuek zuzenen ikusteko urrengo itzordua? Hori da, lehenengoa izango da gainera, Aske Festivalean Atarrabian, eta gaude emozionatuta kartelean beste artista txarren gure izenari ikusita, eta gero hortikan aurrera urte berriakin batera ari gera antzoki eta areto berezietan zuzenekoa prestatzen, hasi oso gogotsu esku artean dakagun lan hau publikoakin zuzenean konpartitzen hasteko. Eta zuzeneko horrek nobedaderen bat ere badauka, nolabait zuen bidean dagoeneko ibili den eta ibiliko diren kide berriak ere izango dira, bi musikari zuekin egongo direna, konta iguzen nolakoa izango den pixet eraldaketa hori, triki, pandero, perkusio, ahotsetatik aratagoko espazio bat ere egongo delako zuzenekoan.
Hori da, bai, esan duzun bezala, gure azken bi fitxajiak, Eider Bilalba eta Etxaun Urkizu. Eider egongo da sintetan eta ahotsetan gurekin batera, eta Etxaun sample eta perkusiotan, baterian, gutxi gora bera. Eta egia esan ikustot badala aldaketa garrantzitsu bat guretako bebai, ez dakit, artista moduan edo, guk kontzertua ematen gabizen momentuan guretzat badalako beste indar bat, beste potentzia bat edo talde sentsazio sendo bat. Eta nik zut ikusleak behola jasoko daula, edola espero dugu behintzat indar berezi batekin, eta oso ilusionauta gauz, etapa berri hau urakin hasteko. Zuek ilusionatuta eta gu gogoz Neomak zuzenean ikusteko, Neomaken lan berri hau zuzenean ikusteko, baina entrevista amaitu aurre jende hemen da biltzai pentsatuz bukatuko dute entrevista hau, guk argazkiak nahi ditugu, guk mertxana nahi dugu, bide batez, ze mertxan ederra egin duen Neomakek. Inork ez du berdin egiten negar. Goiuri, badakit gure gidoian bazegoela galdera bat esaldioni lotuta, eta eskatuko dizut hori gogoraraztea, mesedez, ze ondo egin nahi nuke. Inork ez du berdin egiten negar, eta inork ez du berdin egiten negar Durangoko azokan. Batzuk unkitu egiten direlako, eta beste batzuk agobioaren ondorioz. Bietako zeinengatik egingo zenuketen zuek negar azokan. Inork ez du berdin egiten negar, diozue zuek, eta esango genuke inork ez duela berdin egiten negar Durangoko azokan. Batzuk unkiduratik eta beste batzuk agobio edo, antxitatea jota ere, bai? Bi alde hauetako zeinekin identifikatzen zarete bakoitza? Nik usten dut, pixkat momentuan arabera, egunan arabera izan laike, gu lau izan dare bakoitza segun zen momentutatik handatorren, pixkat esaldi horrekin ere hori da, ez? Egoera berdinan aurrian, zu momentuan zauden emozio edo egoeraren arabera, nola ze desberdin jaso ditzazkezun gauzak. Nik usten den momentuz positibotikan dijoala gehi hau eta espero detortan jarraitzia. Neskak, azken galdera bat eta hau gure gonbidatu guzti egiten dieguna. Atzo Ruper Ordorikak esan zigun, 60 edizio hauetako lehenengoan, ezken nuen guk Ruper hain, ez dakit... Esan inigo, bai, hain zar jotzen. Iraganeko, baina hemen egontzela. Ruper hemen egontzen 1965ean Elizpean Durangoko azoka egiten zenean. Pentsa zenbat edizio izan dituen galdera honi baiezko erantzuna emateko eta esan zigun ezetz galdera da ea eta hau banan erantzun behar duzuen, inoiz ligatu duzuen Durangoko azokan. Nik ez. Oraingoz ez. Oraingoz. Hori erantzun oso ona da, gustatzen zaigu oraingoz ez. Nik bai. Baiezko badaukago hemen? Izan liteke. Izan liteke! Baina, ez dakit birgaldera baterako espazioa dagoen hemen. Bueno, a ber, eta zu? Nik ere bai. Oso ondo. Barkatu! Eta bakarrak ezurre esan duena. Bakarrak ezurre esan duena? Bueno, egatzea zer da ligat. Ui. Oso merketa hona Nik esango nuke iratik bai. Eta igual gehien, Eta igual gehien. Irati, zergatik esan diazu gezurra? Gauza bada, gostina egin diguztuela. Bueno, gauza izango dizuet, Euskal Herriak zerbait behar badu, gure ligatze joera, politika eta inkluso izaken antropologikoari buelta emateko Neomak taldea behar du. Oholtzetan gozatzeko ere bai, eskerrik asko neskak, laukote, trago bat zorri guztue Palentinon egindako kalabazoiagatik. Hori seguru. Bi trago dauzkagu Palentinon ordainduta gaur, eta gaur agian zirt beharrean zart egunara izan daiteke. Zarte eguna da Neomaktarrentzat, Neomaktarrek ligatzen dute Durangoko azoko osoak baino gehiago, hauexek titularrak oraintxe, hemen zuzenean kontada ditzakegunak. Ederki Inigo, zuk ere nahi baduzu pixkanaka itzuli, goruntza, ze badakit laster beste entrevistatxo bat egiteko badaukazuela, gu bitartean beste gonbidatu bi esateran indoan, gonbidatu terdi iritsi zaigu, mugantarrak iritsi gira, baina bien artean bi ez dituzte egiten, bate terdi egiten dituzte. Datu bat bakarrik emango dizuet, Julen Goiuri. Pablo Zurutu Zanbugan taldeko abeslaria, gaur goizeko 3:00 idatzi dit, bizirik. Ez diot erantzun, baina ni lorik negoen. Baina antza denez, bera parrandan. Orain txigoko naiz eta ibuprofenoare badokat motxilan beraren zapean. Ez digo mango, sufritu bezala. Gero arte! Aio! Mañana
Goizeko 11:26 minutu ditugu eta txalo sartuko ditugunak, Mugan taldeko lagunak esan dugu, eta beraiek baieztatuko digute, baina biren artean bat eterdi egiten dutela iritsi dira. Enara eta Pablo etorri zaizkigu, Enara bat egiten du Enarak, bat oso-osorik bera bakarrik egiten du. Eta hementxe, bakizu Pablo, hemen konfiantza dagoen lekuan. Difamazio artean. Difamazio ez difamazio, ez manipulazio. Edo dana delako hau da, errealitatea kontatzen ari garena, zuzenean, hementxe Durangoko azokatik. Enara, Pablo, Mugan taldeko kideak, egunon eta ongi etorri? Egunon. Zer modu zaudete? Bueno, Enara, zuri galdetuko dizugu, Enara, ze Pablorena pistagoa da. Ondo. Logo txutziat egiten, baina, bueno, ondo, bizirik gaude. Bueno, zuzeneko lan bat besapean hartuta etorri zarete, eta ez dakit, ardo honari uzten zaio, tarte bat ontzen joateko, denborarekin ondo egiten omen da, zuen disko hau, zuen grabazio hau, otsailean uste dut grabatu zenutela, eta naiz eta jada jende aurrean erakutsita zenuten, eta eskuragarri zegoen, Durangoko azokara Duki Euskarri fisikoan ekarri duzue. Zer moduz ari da zahartzeko denborarekin baldin badio zuen zuzeneko lan berri hau? Ondo, azkenean nik uste zuzeneko bat beti izan da egin behar diren gauzoietako bat, ez? Bai, helburu bezala izan dagoen gauzoietako bat, eta ondo atea zen, kontzertu bakoitzean orkesteko aukera hor dago, eta sentsazio oso, gero ez da hobea, oso pozik badarrekin. Ez ditugu entzuten, Pablo. Atzo gene eman kontzertuan da. Atzo esan genion, berak egiten zituen aurkezpen moduko egingo geniola gaurko entrevista, baina daukanajearekin gehiagizkoa iruditu zaigu, berarekin hainbeste sartzea eta beste modu batera egingo ditugu gauzak. Enara, atzo, ahotsenean izan zineten, zuzenean kantu horiek jotzen. Zer moduz joan zen, atzoko kontzertua? Oso, nik uste, guri barrutikan egia da egin zitzaigula oso azkarra, ze ordu berdin ez ditu denbora maten ona erlajatzeko ez da ere, baina oso ondo juntzan, soinu. Nik uste feedback positibo izan genuen behintzat. Bai, jendeak editzionak eman dizkizuen, txokoaren inguruan. Bai, nik uste pena igual ezin mantendu izana zuzeneko formatu hori borobilan eta publiko artean, baina hala ere eszenatokian oso gustora ginen. Hori ere badelako, zuzeneko disko honen, zuzeneko galerari diskoaren berezitasunetako bat. Borobilan formato 360 graduko formatuan grabatu zenuten. Ez dakit, erabaki edo autu horren atzean ze arrazoi dauden, ez dakit arrazoi estetikoak diren, soinu aldetik ere badiren arrazoia, zergatik grabatu zenuten horrela? Azteko, Niorgako antzokiko salak berak hobe sonatzen duelako horrela. Hori izan zen arrazoetako bat, lehenengo egunean, eta junginean tokia ikustera eta. Eta gero bat zegoen ere, otsailean grabatu genuen hau, tarte hortan, uste dut, 4 hilabetetan 5 edo 6 bek egin ziren. Eta hor bat zegoen ere, txikitasunetik ere egin ditezke gauza oso txukunak, eta pixkat hori ere bilatu zen. Zuzenekoak, Pablo, zuk aipatu duzu, zuzeneko diskoak egin behar den zerbait dela bezala esan duzu zuzeneko disko bat. Hor, Enara, Pablo, bi iritzietako jendea dago, batzuk zuzeneko diskoa maite dituzte, beste batzuk esaten dute zuzeneko diskoek ez dutela ekarpenik egiten, ez zuek egin duzuenerako pentsatzen duzuek zuzeneko diskoen aldekoak, zaretela? Bai, nik uste baiet. Ze badauka bere goxotasun puntu hori sentitzea inguruko jendea eta hori gelditzea grabatuta ere baita, nik uste ez, horregatik. Eta zuzeneko disko batek dakarren lana, ez daka beste disko batek, eta hori ikasten duzu asko, ikasten duzu jotzen, guk helburuetako bat izan zen, guazen kriston soinua lortzea zuzenekoan, eta guazen hau lantzera oso ondo, konpromezu bat hartuko dugu, kontzertu bat ingo dugu grabatuko duguna, eta horrela, ez, txukuntasunetik eta kontzertu potente bat montatu dezakegu. Piskat probazegoan helburuan. Inigo, itzuli zara? Itzuli naiz. Kostata. Momentu ematen itzuliko dena izango da, Pablorena hotxe, ez da? Itzuliko alda, espero dugu bai. Pablo, zuretuza, zertzen nuen guar goizeko 3:30 bizirik nengoen aldezka? Amets giztuak, Inigo. Amets giztuak. Bezarka bat behar zenuen. Ze polita. Bezarka behar zenean deitu, Pablo. Bai, lo harrapatuko zaizu eta. Bueno, baina, izu, saiakerak merezi du. Etxera laguntzeko zan, besterik ez. Etxerako biderako. Laguntza bartzen nuen. Ez zuek. Etxerako bider. Aizu, nik hemen Muganeko taldekien artean ikusten dut aurpegikera eta hots desoreka bat. Batzuko beto besteak baino. Bai, Enarak datzo adena eman zuen ez, parrandan, eta... Lotxagabea zean. Pablo, lotxagabea zean. Zer mozu ondo? Ondo, nik ez dut entzun entrevista orain arte, ez dakit atzoko kontzertuaren inguruan aritu zarete. Baina sakondu genezake gehiago, Egazat esango dizuet, burutikeko kideak.
Sukenako kidetako batzuk, eta ni neuk, lehenengo lerroan jarri ginen kantatzen, eta pentsatu genuen, hemen mikroambiente bat jarriko balu Michaelek, Dolby Surround egiten du. Esan kiston lehenengo lerroa izan zen, Oso lehenengo lerroa altua ere, bai. Bai. Sukenatarren altean ere bada, jende altua, eta antxe topatu ginen, oso gustora egon ginen, Disko bat ere saldu zenuen? Muganen disko bat saldu zenuen? Ja, eske, gutxi deitzen dit Pablok goizeko 3:00 baino bestela ere ez. Ez, gu oso gustora egon ginen, kontzertua, enarak esan duen bezala motxa ez, Durangok beti duka hori, bedotzen zeran erakoia bukatu da, baina, bueno, uste kontzertu oso guaia gatu zala, gu oso gustora barrutik, kanpotik esentzazio berdina, eta jaurren gortarako goz. Hombre, nik hemen Durangoko azokan gaudela balietuta galdera bat egin nahiko nuke agian, egongo da talderen bat, gaztetxoen talderen bat, zoko bezala gazteak, eta pentsatzen ari direnak, guk disko ateratuko dugu laizter, eta ez dakigu datorren urtean Durangoko azokan egoteak merezi duen, ala ez, merezi du? Zer zentzutan? Beti dago, nire ustez, guk brometan esaten dugu bromartean, baina pixkat badu egitik ere, gu ontara gatoz. Zuekin egotera, lagunekin egotera, pixkat farranda botatzea, kontzertua jotzeko aukera izan genuen, oso guaia da, oso aukera polita. Baina beti bintzat egunen bat etortzea, eta disko hemen izateak badaka lagun asko egitearen kontu hori, eta nire ustez musikatik hori da, atera daiteken gauza honena. Bueno, aizue, nik gauza bate atera egon mai gainera, baina ez dakit atera daiteken. Ze Pablok esan du, datorren, mugikorra atera dut, baina hori literala zen ez. Pablok esan du, datorren urtekrako gogoz. Eta datorren urtean hemen egoteko disko bat egin behar da. Bai, eta hori saiatzen ari gera. Pixkanaka sartu gera sorketa prozesu batean, ez? Eta mantxo baino polita, prozesu oso polita egiten ari gera, abestiak lantzen, estudioan, eta gustura. Poza ematen digu, abesti horietako batzuk dagoeneko entzun ditugulako. Sorkuntza prozesu horretan. Bai. Zenean, guk zorionez badaukago aukera bat estudioan denbora asko pasatzeko, gure teknikoekin daukagun harremanagatik, eta horrek eraman gaitu disko hasieran genuen ideiatik arratago jotzera, eta kantu asko dira, oso pozik gaude, gogoz, eta badatoz gauza berria pixkanaka. Horrelakoetan zer egiten duzuen? Estudioan orduazu sartzen ari zaretenean, Michaelek zer esan gabe erreki ematen dio, eta usten duzuzen toma batean grabatzen da? Toma egitugu. Egin bai, esan nahi dut, akaso espero ez duzen tomaren bat dela azkenean. Eta zorionez, kantu berriak atera dira estudioan bertan. Bi kantu berriak atera dira hor. Orduan, aukera hori badaukagu, eta lagun batek esan zian duela gutxi, zuek agazue aukera McCartney eta halakoak bezala ez, egoteko estudioan sortzen da. Ez, baina pixkat sorteri badaukagu, eta aprobetsatzen segatzen gara. Azken aldian ja iritsi gera rek ematera eta sofan eseri da teknikoa, eta ala, venga, dale bueltak, eta, bueno, sorte daukagu. Hori sortea, ilusua da, esan nahi, estudio batean sorkuntzari horrela bidea emanalizatea. Eta segatu gara hori islatzen ere. Nabaritu dadila aukera hori egon dela hor, eta nik uste txukuna dela lana, eta laizter kontatu dezak egon askoz gehiago, eta... Baina, ja lehendabiziko lerroguru bat utzi diguzu, Mugan 2026an Durangoko azokan disko berri batekin izango da. Eta bigarren kafea lehenago, espero. Pablo, orduan, hautsak iso gozen duako. Jarri gerrez da lehenengo gurean. Zer egin guzez, hautsoineako kontzertu eskatzen duzuenan, exigentzia izaten da lehenengo gunean jartzea, ezta? Hori izan behar da kontu gurean, nik uste... Hori bizkorra izatea da hori, baina zuk eskatzen duzu? Baina Pablo joango da, esango du. A ber, ni Pablo zurutu zen naiz, Durangoko gaueko erregea naiz, eta... Diablo esango du, diablo. Nik sekretu guzti hori jakin egin nahi ditut, A ber, jendeak eskatu egiten duen, ez duen eskatzen... Ez dut uste... Zuk eskatu dezakezu. Hori da, zuk exigitu dezakezunik, baina bai, galdetzen zaizuea, egunen batean ezin duzun jo. Ze batzete taldeki den artean, ez da zaila baten bate lanean harrapatzea egun hauetan. Eta orduan, pixkate justuago izaten da. Atzo lagun batek esan zidan, etzekiela Durangon egoteagatik ordaindu egin behar dela. Eta haien gure entzule askok ere ez dakite, erakusmai bakoitza alokatu egiten duzu, eta sortzaileek ordaindu egin behar dute hemen egoteko, eta gainera ez gutxi. Ez, gainera, baina hori publikoa da, esan edute erakus mai oso batek 1.000 euroren bueltan balio du, 1.000 eta zerbait esango nuke, edo 980. 980 bez barne uste dela.
Aha, ados. Ja, sondogo Juri, datua. Hortxe, bai, desgradazio fiskala egiteko datu importantea, tiket bai ere gero eta beharrezkoago saltzaien artean. Nork esango liguke duela 10 urte, datafono, tiket bai eta bez guztiak deklaratuko zirenik Durangoko azokan. Bueno, lasai, Palentinon oraindik ez dute onartzen datafono bidezko ordainketa. Haizue, agurtu horretik kontu bat, nik Ander Muruaren inguruan badokat hausnarketa bat egiteko mugan taldeari buruz. Ikaragarri ederra da ikustea bateria jole bat letra guztiak goitik bera kantatzen, pasioz, ilusioz, gogoz, mimoz, ez dakit akaso arazoa da afinazioz. Claro, ikaragarria ikustea. Ikustea. Baina mikrofonoa ez daukat, anik pentsatzen akaso mikrofono... Zure kasuan gaur ere ikusteko, zauden zuteko baino, Bai, Anderrek, ezkesto zuzeneko ematen du Anderrek. Ni askotan, pixkat orduri zodenean, buelta ematen zute, guztezu Ander, eta guau. Batizu kriston goraka da, bai. Hola, Espainiako la pixka bat tolesten ditu espresibidadea emateko hitz bakoitzari. Nik uste berari mikro jarrita eta zuei ambientea ere lehenengo jarrita, guk ez genukela bestu beharko. Ez dakit, baina taldeak asko irabaziko luke. Zuzeneko diskoko platoen mikrofonoak asko igotzen badituzu, entzuten zaila besten. Hori kontatzen zuen atzo Michael, mikrofonoa inondik inora. Eta azken galdera bat, atzo zuek ere jantzen dituzten olako tailarin ganbadun batzuk, tripak ondo dauzkazue? Bai. Bueno. Zugez? Bueno, a ver, normal ez, baino, aguantatu dugu. Igual. Gorroto kanpaina egiten ari zara tailarin horien aurka. Ez, ni kanpaina egin behar dut, enarak urtebete barru izango du aukera erabaki batzuk hartzeko, igual espezializazioa digestiboan egin dezakezuen ara, Durangoko azoka hobeto eraman dezagun. Izan liteke igual investigatu dezaket hortikan, metodoren bat, Pablo Kaotxez galtzeko, adibidez, beste bat. Ja, igual, etorri nola ningoloa izan behar duzu. Bueno, hau dena, enara medikuntza ikasten ari joalako, medikuntza ikasten ari delako entzuleok. Aizu, ligatzearen galdetu dugu? Bai, galdetu zuea erantzun dugu. A ber, gauza bat, Durangon ezin da ligatu zen neomaktarrek ligatzen dute denon parte. Dena, Entzun duzu, Entzun dugu, noski. Baina, bueno, galdetu behar dizuegu. Pablo, inoiz ligatu duzu Durango azokan? Ez nik bak ezue, praktikamente ezkonduan nagoela, urte askotik ja. Durango nagoenetik bikote daukat, orduan ba, ez. Durango dagoenetik bikote daukat? Ruperrekin batera, ez? Ruperrekin etortzen ziren autostopean. Ruperrekin ezkonduan nago. Enara, zuk ligatu duzu Durango azokan? Ni bikotea ez, baino gauean zaitzeko jendea badakat. Hemen mugan taldekoak bastante lan emateute. Barkatu, Enara ari da esaten, berak ez duela Durangon ligatu, bere taldekiren erruz. Bai, totalmente. Ze ona. Naiz irrati ontara itzuleko. Gauza, Pablo, honi deitzen zaio, kazetaritza. Hala. Bueno, Pablo, Enara agurtu hartzaituztegu, segituan Uxue Alberdi gurekin izango dugu, uste dugu Laister eskaietan gora izango dugula, eta liburuaren hemendik izango du nonbait, esne berriketan arekin aztertu eta gozatzeko. Mila esker gaur izango zarete azokan, bidean produkzioaken estandean, bihar eta etzi jai duzu ez da? Bai, bueno, zukutu gaurko eguna, salmentarako ondo omen dago, goizan nabaritu duzuen mugimendurik? Bai, atzo baino mugimendu gehiago nabaritzen da, ez? Arratsaldean iritsi ginenean igual lasaiago zeon, eta aurra ber, mugimendu honekin. Animo, zuei, eskerrik asko ditu. Mi esker. Eskerrik asko zuei, eta entzuleok aurrera egiteko, aurrera ezen alde batera egingo dugu. Urakura bezala, dena bustitzean, bapatean agertzen zara goizaldean, eta dena inargi duzula agertzen naiz. Urakura bezala, dena bustitzen, bapatean agertzen zara gaualdean, eta dena inargi duzula aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da, idatziko duguna. Bertan baniz bezala, egin dezagun dena, nahi
Kontako urei jarraituta doaz mugantarrak edo joan zaizkigu mugantarrak eta laizer gure urrengo gonbidatu izango dugu. Hemendik ikusten dugu Uxue Alberdi, baina ulertzen dugu sortzaileak entzuleok erotu beharran dabiltza. Gaur saltzen ari dira eta entrevistak asko egiten zaizkie. Neomaktarrei aztutzaien bezalaxe, Uxue Alberdi ere ahaztuta dabil, baina Goiuri joan da bere bila, eta espero dugu laister gurekin izango dugula, Julen. Esne berriketan lan hau aletzeko. Benetan gomendagarria, oso errez irakurtzen da. Zuk eman diozu astindu bat, ezta? Eta oso ederra, oso, ipuin edo kontakizun laburretan nolabait zurmamitzen den liburua da. Eta benetan oso lan, esango nuke antropologikoa, gure amonen esango dugu Euskal Herriko hainbat andren testigantzak bildu dituelako Uxue Alberdik eta antxe nolabait entzundako hori hitzetan jarri du lan honetan, esne berriketan Begoña Durrutirekin bateraren ilustrazioekin osatu dute lan hau, eta guk segituan hau aztertzeko aukera izango du. Gure txatari begirare jarriko gara, Julen, hemen egunon, eharra, nire maite duta da, ze suertea daukadan hemen egoteagatik Diegorkak. Hala, bi bala, ze ona, egunon Edita Brokosek, egunon Eba Brokosek, zituenetik, hementxe Indiokerrek, egunon gaztiak, egunon Edita, Indioker naiz, bai, hombre, zituene ikusten dugu momentuan, guk imaginatzen dugu Indioker dela konektatzen ari zaiguna. Goizeko 11 eta 44 minutu gaur eguerdiko 12ak zertxo bait igaroko ditugu ziurrenik, Egoi Belategi lankidea, hortxe daukagu jarraikortasun emateko eta azken orduko eguerdiko 12etan gurera ekartzeko. Jakinarazi digu, ez zegoela aparteko berririk eguerdiko 11etan, eta horrexegatik nolabait Durangoko azokako kontakizun hau lehen etxi dugu entzuleok, edo nola ere, gertakari nabarmenik balego noskizuekin harremanetan jarriko genuke segituan gure informazio zerbitzua, baina listo, ari zaizkigu hurbiltzen gurera, Josebe eta Uxue, eseri lasai, eta tira, aipatu dugu, Neomaktarrei gaur joan zaie gure entrevista, hau seinale hona da, honek esan nahi du sortzaileak saltzen ari direla, jende hurbiltzen ari dela, eta hori maite dugu. Beraz, segituan Uxue Alberdirekin egingo ditugu, urrengo minutuak esne berriketan hariko gara, edo esne berriketan buruz hariko gara, ez da gizertan hariko garen, baina hariko gara zerbaitetan. 11 eta 45 minutu entzuliok Durangoko azokatik zuzenean, naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Datzi ditut bikantu, baina gaur ez ditut oroitu. Minak aldatzen gaitu, baina gela beretik harinatzaizu. Badira umeak besotan galdu dituzten andrak, euren gizonen ausentzian bakarrik ezi behar izan dutenak. Badira lehen aldiz, Hondarribiako arrantza ontzi batean erroldatuta itsasoratu zirenak, eta Zarauzko azken goraka saltzaile izandakoak. Badira umeak lokartzeko abestu eta bestelakoak lortzen zituztenak, gure barre eta irriparreak piztea barne, izatez itsasoak askorako ematen du, antxoaz eta berdela Zarago eta kostatik barnek aldera ere, astea asun kasu, eta ankerkeriarako bide eman ere bai. Galdet izaiotela Maxuxi ankerkeriagatik, edo galdet izaiotela Soleri, edo beste zenbaiti, Isabel panderetera laia eskuan izan balute edo.
Baina ez nedenak ez ditu denborak nikazten naho zapore ezin gozoagoa uzten du pentsatzeak nola jaisten ziren erromeriara besotik helduta Elgoibarko Saiobente auzoko 5 baserrietako 5 alaba. Entzun, gorde, jaso eta paperean hitzak jarri, lan antropologikoa egin duela esango genuke Esne Berriketen arrastuari segika Uxu Alberdi Estibaritzek, hanemengo Andreengana eskean abiatu eta marmitak historioz beteta gure liburu ontaraino, bere liburu eta gure eskutan den Esne Berriketan ontaraino. Uxu Alberdi, egunon eta ongi etorri, bigarren kafera. Egunon eta eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin bi galdera egin bar dizkizu, Goiurizuk egingo dizkiozu donik? Nik egingo ditut. Bai. Gonbidatu guztiei egiten dizkigu, ez da pertsonala. Niri gustatzen zait mugarri jartzea, Ruper Ordorikak ezezkoa erantzun zuela, duela 60 urte Durangoko azokan egonik, eta 60 urtetan Durangoko azoka baliatzeko aukera auki eta gero. Da, nolabait, porrotaren zilegitasun une bat, ez? Oraindik ez dugu galdera egin, baina aurreratzen dugu Ruperren erantzuna ezezkoa dela. Eta lehenengo edizioan Ruper hemen zegoela esan zigun atzo, eta hala eta guztiz ere erantzuna ezezkoa da, orain galdera. Galdera da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Ez. Ni Ruperren eskolako. Ruperrek proposatzen zuen behartzuela Durangoko azokak gune bat horretarako. Kultur trukea deitzea proposatzen zuen berak eta ea ligoteoa sustatzen den. Nik uste dut jendeak ez horretan ari dela, Jendeak ligatzen duela eta ez duela onartu nahi. Baina gezurrari ere zilegitasun espazio bat eman behar diogu. Eta gauzat esango dizut, ze euskalduna den ligatzeko espazio bati kultur, nola dituzion? Kultur trukea. Kultur trukea. Gero, oso politalitzake norbait etortzea eta esatean erekin ligatu Claro, zuela egun batean, claro. Hori ere... Euskal Herria goizeko Euskal Herria goizeko 11 eta 59 minutu, Uxu Alberdirekin Durangon ligatu duen norbait topatu nahi dugu. Hola, xua besa iguzue, eta gu joango gara Uxueren gana kontu eskean. Hori da, torri. Tira, Uxue, liburuan murgilduko gara, Esne Berriketak. Kontzeptuak berak balio gutxiko solasaldiari edo erreferentzia egiten dio, baina aipatzen nuenen lan antropologiko hori edo, esango nuke altxorrak topatu dituzula bilaketa honetan, ez? Bai, prozesua bera oso ederra izan da, 2 urtean aritu nahi izan eta hemen, batzuetan emakumeen talde txikiekin, beste batzuetan banaka hitzordua eginda istorioak biltzen. Eta orotara bildu ditugu 57 pertsona diferentek kontatutako 77 istorio, horiek dira paperean daudenak, baina nik entzun ditut 100 istorio, eta egia esan etnografiaren eta literaturaren arteko urroietan mugitzea asko gustatzen zait, ez liburu honetan bakarrik. Nire gainerako liburuek ere badaukate paisaiak, tokiak, harremanak, garaiak biltzeko gogo horretatik. Eta aldi berean ez naiz nolabait esango konformatzen etnografiarekin bakarrik edo gustatzen zait horri trataera literario bat ematea, ez? Orduan niretzat plazer handia izan da. Hitz egin dugu trataera literario horren inguruan, baina testigantzetan kokatuta pixka bat, aipatu dut indartsuak direla testigantza hauek, batzuk azala urratzen duten horietakoak, zu joan zinen testigantza bila eta itzuli beste Uxue bat izan da. Ez dakit, aldi bakoitza diferentea zen, zuk botatzen duzu sarea, itxasoarekin hasi zara lehen, baina zuk ez dakizu zer jasoko duzun bueltan. Nik bertsolaritzari eta irakurle taldeetan egindako bisitai esker, badaukat horrelako, ez dakit no esan, ezagunen aurpegi, ezagunen eta gertukoen sare bat Euskal Herrian, eta hortik tiraka proposatzen nien, esaten hontan ari naiz, preste hongo altzinatekete, eta haiek baiezko ematen bazidaten nik ez enekien zer kontatuko zidaten. Eta batzuetan haiek ere ez, ze batzuetan ekartzen zituzten istorio batzuk prestatuta, esango dugu, eta gero berriketan hasten ginen, eta halako batean agertzen ziren beste istorio batzuk, haiek baino are indartsuagoak zirenak, ez? Orduan bide bat egin dugu, istorio bakoitzarekin, nik jaso ditut idatzi eta kontatu dizkidan pertsona bakoitzari atzera bidali dizkiot, beraien konformidadea edo jasotzeko, kasu batzuetan, gutxi batzuetan, baina batzuek atzera egin dute, idatziz ikusitakoan, beste batzuek erabaki dute goitizenez sinatzea, orduan izan da, kasuan trataera berezi bat ematea istorio bakoitzari, eta orduan ni beti bueltatzen nintzen, pozik, unkituta askotan, zerbait ikasita ere bai, eta eskerro handiarekin. Iztun honak, testigantza oso baliotsuak, entzuleari ere balio emango diogu. Uste dute entzuleari ona izan dela, Uxue Alberdi entzule ona dela, eta akaso entzule ona zarela, gustora entzuten duzulako, hor badago plazerretik puntu bat akaso ez?
handiena, esango nuke. Bai, nik uste dut edozein idazlerentzat tresna handienetako bat dela belarria. Eta bestea memoria. Niretzat behintzat, nire idazketarako belarria eta memoria dira bi makulu edo bi hanka importanteenak. Eta kasu hontan, belarria jarri dut esaten zidatena edo kontatzen zidatena entzuteko, baina baita ere entzuteko esaten zutenean zer esaten ari ziren benetan. Eta nondik ari zen pertsona bakoitza hizketan, hizkuntzari dagokionez ere ez, bakoitzak ze molde, ze giro, ze esan postura erabiltzen zituen eta hoiek nola zukutu eta saiatu naiz istorio bakoitzak gordetzen duen inpresio hori ahalik eta ondoen ematen idatziz. Eta horren bila aritu naiz. Eta entzute ariketa sakon eta zabal bat izan dela esango nuke. Belarri aipatu duzula, Belarriko kilkerraren horri batean etorri zaigu gogora, eta batez ere Begoña Durrutirekin elkarlan hau errepikatzen duzulako. Nabari da, haren traza, orduan bezalaxe, estilo oso personaleko ilustratzailea da, garbi izan zenuen lan hau egiterakoan nolabait binomio hori errepikatu behar zelo xue. Bai, batetik lan hau Belarriko kilkerrako intuizio hartatik datorrelako. Esango nuke lan hau sakonagoa dela, polikiago egin ahal izan dugula, beka bat ere eman zidaten, diru horri esker joan ahal izan naiz toki guztietara, kotxe hartu, merienda erosi, Andre hoiekin orduak eta orduak igaro, eta bide natural bat izan da, gainera, Begoña bada horrelako istorioak asko estimatzen dituen pertsona mota, ze badira irakurle batzuk agian esango dutenak, niri ze inporta zaizkit, ez? Kontu hauek edo istorio hauek, baina beste batzuk nik uste asko estimatzen dituztenak. Eta Begoña bada hoietako bat, ez marrazkilari gisa bakarrik, bastan inguruko istorioak berak bildu ditu, naiztanik idatzi ditudan, bera elkartu da Andre haiekin, eta bidean ere, ni ez dakit errezila joan eta handik hueltan, beti bialtzen nion mezuren bat, Begoña ez dakit ziuze kontatu didaten gaur, hau eta orduan konpartitu ditugu bideko inpresio guztiak, eta niri asko gustatzen zait, ze gordin eta fresko dakien oso trazo gutxirekin adierazten istorio hoien muina. Guk elkarbanatu ditugu ez pentsa, Durango Gazokarako lan asko entzun eta irakurri behar dira, banaketa egiten dugu niri egokitu ditzaidan hau. Nik aukeratu nuen Esne Berriketan, baina Goiuriri asko iritsi zaizkio Goiuri irakurri hau eta irakurri hau. Hori badu una Esne Berriketanek, zatitxoka opari txiki moduan WhatsApp argazki batean heltzen zaizula historia bat eta Goiuri libin jartzen duen. Hombre, nik joan nahi dut bizitzera mendira, baserri auzo batera eta nire lagunekin komunikatu zapizuri baten bidez, eske hori da fantasia. Oso kontakizun ederra daude, gogorrak ere bai, hauek denak Esne Berriketan honetan. Nik prozesuagatik ere gehiago galdetu nahi nizun isue, hurbiltzen zinen merienda hartuta, hori bada datu bat dagoeneko, denbora bat igaro behar delako. Entzute ariketa batek denbora exigitzen duelako. Bildu, belarri soiez biltzen zenuen, apunteak hartzen zenituen, grabatu egiten zenuen, nolako izan da hori? Nolako izaten da zure kasuan? Aurretik esplikatzen nien zerren bila ari nintzen, edo zertan ari nintzen, elkartzen ginen egunean berriro egiten nien azalpen hori, esaten nien grabagailua piztuko nuela, grabagailu hortan hartuko zena izango zela nik hizketako modu horri ere eta bakoitzaren erritmoari eta pausaje horri garrantzia ematen diodalako eta haien ahotsen gainean idatzi nahi nuelako, baina ondoren, nik landu ondoren, grabazio horiek borratu egingo nituela. Orduan, ja ez dira existitzen, borratuta daude ahots horiek, baina nik bai erabiltzen dituen grabazio horiek lanketa egiteko. Eta egiten nuena zenbateko grabagailua jarri eta bestetik kuadernoa eskura izan, eta identifikatzen nuenean, istorio bat, ez idazteko gogoa emango zidan istorio bat, minutajea edo apuntatzen nuen. Ordan etxera joaten nintzen grabazioarekin eta kuadernoan hartutako apunte txiki hoiekin, eta hoietatik abiatuta saiatzen nintzen forma ematen, horrelako ipuintxo edo istorio gixako horri, eta horiekin batera eskatzen izkien izen-abizenak eta telefonoa. Edo emaila, beraiei atzera itzultzeko nik idazten nuen istorio hori, lehen esandako adosteko izenez edo goitizenez sinatu nahi zuten, ea beste detaileren bat kontatu nahi zidaten, edo zerbait kentzea nahi zuten, horrelako joan etorriko bide bat izan da. Kontakizunean ere agertzen dira, zuk esan da bezala, hizkera asko. Esango nuke,
euskalkitik haratago, hizkerak ere agertzen direla, eta horiek asko errespetatu dituzula. Oso anitza da zentzu horretan liburua, eta lan horrek ere pentsatzen du buruko minik emango zuela, ez? Ze puntutan dena errespetatu, zertxo baite lausotu edo? Niretzat buruko mina baino gehiago, eta hori da plazerrik handiena. Edo agian da nire gustoko buruko mina, ez? Hau da, landu beharreko zerbait da, baina ez dakit adibidez, esaten duenean Maiterek, ez? Besotan nula hiltzait semea. Ze esaten nahi zaigu. Ez, ari zaigu esan gabe esaten, iaia berak lo hartu duelako hil dela bere umea, ez? Eta hor badago, kulpa bat, badago... Errua erabat trigunean, bai. Eta errua aipatu gabe, erru hori erakusteko bere hitzen kadentzia horrek eta esateko modu horrek uste dut, garrantzia daukala. Eta horregatik, senari jarraitu diot, pixka bat, noiz zabaldu leio bat, gauza bada narratzailea, nire ahotsaren antza izan dezakena, baina beste gauza bada momentu batzuetan narratzailea isildu, eta irakurleak entzun ahal izan dezala, nolabait atzean dagoen pertsona, emakume horren ahotsa eta nola hitz egiten ari zaigun. Eta hori izan da jokua, eta seguraski Miren Amoriza galdetu zidan, gustora irakurriko nuke zure kriterioen horria, berak playback idazteko bazeukan kriterio, eta nik bialin nionen hau da nire kriterioa eta zen bihotz argitsu bat. Nik ez dut egin objetibazio edo arrazionalizazio ariketarik, gehiago izan da senez, orain lehioa zabaldu, orain itxi eta utzi ahots horiei pasatzen, narrazioaren poro horietatik. Galdera bikoitza honakoa. Izatez, erantzuna baiezkoa balitz, doinuak kantatuko diguzun, galdetuko dizudalako. Bada esaldi hau, momentu hau, liburuan. Oba batxue konkurrunera, gehur zoazta bizer erdu, albuan dodan papau baino, gurago zinduke dazu. Musikako areatzako auzoko handarark, doinu eta guzti kantatu altzizun? Neri honintzen beitak kontatu zidan historio hori, eta doinu eta guzti kantatu zidan, eta berak erabili zuen, oba batxue konkurrunera, gaur zoazta bihar erdu, alboan dodan papaua baino, gurago zinduzke dazu. Doinu horretan abestu zidan. Zederra. Eta bixe, umea lokartzen ari zen bitartean beste intentzio batzuk zeuzkan Andre baten historioa. Ze polita. Eguerdiko amabiak ditugu eta poliki-poliki Uxue Alberdi agurtzen hasi beharra daukagu, esne berriketan lan hau ondu du. Ez dakit, orain arteko feedbackerako espazio askorik izan duzun, nahiko labetik atera berria da liburua, baina dagoeneko inguruan irakurketa batzuk sortatuko ziren, ez da? Bai, egia esan, espero baino, ez dakit, espero baino harrera beroagoa edo izaten ari gara, orain ere hortxe geunden sinatu eta sinatu Begoñak egin ditu horrelako katu batzuk, estanpatzeko katu batzuk, eta gero bertso saio literarioak ere antolatu ditugunez, Amorante eta biok kontatzen ditugu nik hitzez eta Amorantek ipuin bakoitzari egin dio horrelako soinu giro bat, eta bertsolariek improvisatzen duten nik istorioen gainean jarritako gaien inguruan. Eta orduan hor, aurrez aurreko, ja ez da bakarrik, da nik belarriz jasotako istorioak, norbaitek ahoz kontatuak berriro ere nik ahoz emanak jendeari eta improvisatzen istorio horien gainean, eta ari gara oso erantzun ona, bai, oso asko bizitzen ditu jendeak modu horretan, istorio horiek. Protagonizatako batzuk iritsi dira emanaldi horietara? Bai, aurkezpenean bertan izan ziren mordo bat, Donostiako aurkezpenean bertan, eta ari dira etortzen, eta bildutako historiak biltzen aritu nahi zen herri horietako askotan ari dira antolatzen halako bertso saioak, eta beraientzat ere bada baietako askok esaten zidaten, guk ze pentsatuko genuen gure bizitza liburu baten agartzeko besteko garrantzitsua zenik, ez? Eta, uste dut bizitza guztiek dauzkatela liburuetan azaldu daitezkeen kontuak, denek, asmatu behar da noiz kontatu, nola kontatu, eta kanal hori nola zabaldu, ez? Orduan, uste dut, niri beraiek asko eman didate, eta nik trukean zerbait itzuli baldin badiet, oso pozik. Ez zuten uste euren historiak kontatzeko modukoak zirenik neurri handi batean emakume zirelako eta kaso gizarteak ere ulertarazi zielako ez zegoela euren historientzat tokirik, baina gure amen, gure amonen historia hauek garrantzi berebizikoa dute eta ederra da ez, behintzat jakitea konturatu direla eta halako omenaldi kolektibo bat ere badela liburu hau, ez? Eta gero, historia jasotzen ari nahi zinean konturatu naiz haietako askorentzat, iaia bazela holako, ez dut esango mendeku, baina bai
ez da zure historiak ez dukela garrantzirik, baizik askok sentitu izan dute beraien bizitzak ere ez duela garrantzia handirik izan. Badira hor iaia mendian aztutako andre batzuk, bada danetik. Eta orduan nahietako batzurentzat etorri eta oso historio gogorrak izan daitezkenak edo errebalatzaileak izan daitezkenak brauola botatzea, eta lehenengo aldiz beraien buruari baimena ematea, eta hau da nire historioa, eta kontatu ingo ditut, nik uste badela beraientzat alduntze ekintza bat, nahiz eta beraiek termino hori gaur egun ez luketen erabiliko, ez? Hori gazteago erabiltzen dugun zerbait da, baina bada esatearena bat tokia egingo dio nire espresioari. Ze polita ikuste Uxue Alberdiri belarriak piztu zitzaizkiola, euren testigantzak biltzean eta gaur begiak pizten zaizkiola euren inguruan hitz egiten duenean. Uxue Alberdi, mila esker gaur guretzat tartetxau hartzeagatik, jarraitu du azoka gozatzen alden neurrian, saltzen, lan egiten, eta topatuko dugu aitzakirik bigarren kafe bateri hartzeko. Zuei eskerrik asko eta zuek ere animo eta lan asko egin. Eskerrik asko. Eta orain ikaran jabil toinazpiko lurrau ikaran ni ikaran jabil toinazpiko lurrau nun egon ez dakit. Entzuleok goizeko 12:04 minutu gu poliki agurtzen hasiko gara, baina oraindik minutu batzuk lapurtuko dizkiogu bizitzari eta zego Juri? Ezin du gehiago inigo. Pixa egin baruzu? Bai. Arazo badaukagu, lantalde honetan. Aurpegiari txixa beharra dario. Minutu batzuk luzatu behar ditugula esaten duzu orain gainera. Arazo badaukagu lantalde honetan komunarekin edo esaten. Arazoa du Imanolek eta Goiurik. Bai. Zergatik arazoa? Ez dakit, jendea pentsatuko du egun guztia ari garela hor, ez dakit garagardoa edan eta edan, hainbesteko komunera joateko beharra izateko, baina... Bueno, nik txikitan egiten nuen kontrakoa, asko aguantatu, eta azken unera arte nintzen joaten. Eta esan zidan, medikuak hori txarra zela. Eta orduan, ez dut sufritu nahi. Bueno, alperrik sufritzea ere ez da beharrezkoa, Goiuri. Hori ba. Baina ez, ederki gaude hemen, lasai, bai, oso gustora. Lagun asko ikusi ditut jada, hemen goitik. Hori ere privilegioa da, gu gauden balkoi honetatik ikusten ditugu ezagunak, ikusten ditugu familiko kideak, norbaitek maitaleren bat ere ikusiko du. Bai, ez da harritzekoa, hemen jende asko dago. Hain orkestu ligatzen, baina gero maitaleago Juri, hor badago zerbait, Egia da. Goizeko 12:05 minutu diren honetan agurtuko zaitu zeu entzuleo, Goiurik pixa egiteko beharra duelako bereziki. Baina bihar bueltan izango gara, goizeko 10:05 hirugarren eguna izango du azokak. Bihar geldialdi eguna dator, eguerdiko ordu batetan, okerrari ezpa naiz. Ordu bietan da, Julen? Ekitaldia ordu bietan, akaso geldialdia lehenago hasiko da? Esango nuke, ordu bat aterdiratik ordu bietara izango dela geldialdia, baieztatuko dizuegu entzuleok, baina bai. Eta bertan, hainbat euskal poeta, hainbat palestinar herritar eta poeten testuak, ahozkotasun ariketak entzungo dira, ondoren kantu bat entzungo da, eta nolabait geldialdi horretan Palestinako sarraskiarekin eta palestinar herriak bizi duen genozidio horrekin bat egingo du Durangoko azokak, pegatinak ere mandizkidute egun hauetan, nik gaur jertxe aldatu dut eta galdu egin dut, baina gehiago baditugu eta jarriko dute horrelakoren batean, baina genozidioa ez Durangoko azokaren diseinupe horretan, egia esan jertxe eta arropa asko hobetzen dituen pegatina, ze benetan oso ondo geratzen da, hori da, Goiuri irakusten ari da kamarara pegatina hori, nik ere, Julenek gordeta duelako, hementxe jantziko dut, Idoia Surmendiren mertxanaren jertxonen gainean, eta kaso, gure erosketak egiteko momentuari izango da urrengo ordu hauetan, eta nik mertxan batzuk dagoeneko begiz jota baditut. Bai? Bai, baditut. Zer? Bat bereziki oso polita iruditzen zait, koloreola granate moduko bat duena, Maider, gurean izan zen Maider abeslaria. Bai, zer dauka? Abizen horrentxe, jertxe bat, granate kolore saturazio handirik gabekoa, pixkat mate xamarra, oso ederra,
eta atzo behintzat begitik sartu ditzaidan, ikusiko dut gaur berriz ere, eta ean ere taia baduen, eta gustora hartuko nuke, baina gauza eder mordo daude, Neomaken kamisetak ere asko gustatu zaizkit, bueno, hemen denetarik, aipatu dugu, atzo zioten gure Ariako, ez dakit, analisi maileko kidek, ez zutela uste polemikarik zegoenik mertxanarekin. Hombre, egon badago. Egon behar duen ala ez hori beste kontua da. Berez, Durangoko azokaren neurriek, arauek eta pautek diote, zuk nobedade bakoitzarekin mertxan produktu bat ekar dezakezula. Alegia, biniloa eta diskoa badakartzu, pentsatzen hori bi nobedade bezala, bi mertxanerako aukera emango lizukela, edo bat. Eta hemen badira pixkate Zara edo Springfield iruditen estandak. Den esaten hasita. Zapla, entzun da, ezta? Bai, baina uste dut... Ondo ari zara, Uste dut gurentzulek merezi dutelare dena jakitea. Durangoko azokara beti dago, ez? Nolabait, tensio giro edo borroka batean, sortzaileen nahiekin, askotan nahi ekonomikoekin, egia da, Durango bizitzeko egiten den azoka badela, kulturarentzate onuragarria behar duela izan, ekonomikoki, baita noski, gure ekosistema kultural haue ehuntzeko eta indartzeko ere, baina askotan, diru bilketa helburu horretan, neurriz kanpo ere aritzen gara, aritzen dira, sortzaileak, eta hori ere esan behar da, eta polemika badagoelako nolabait arau horiek betetzeko apostu egiten duen sortzailerik eta ekartzen duenik bere 3 kamisetetako bakarra produktu nobedadeko bakarra duelako eta ez duelako tramparik egin nahi, eta gero ikusten duena pareko erakusleioan, erakusmailean, nobedade batekin 3 kamiseta eta 5 jertxe daudela. Hau gertatzen da Durangoko azokan entzuleok, eta antolakuntzak bardakit, antolakuntza ere. Horrekin kezkatuta egongo da, beste 1000 konturekin bezalaxe. Gertatzen da, mahai gainean jarri dugu, eta hau esan da, agurtzeko ordua ere iritsi zaigulako, bagoaz. Bihar gehiago hemen gaur kontzertuak, gaueko kontzertu horretan nasker eta mirua jendetza espero da. Oso plan polita iruditzen zait, baina izango dira bestelakoak, kontzertu gehiago eta gehiago egon guztian zehar, eta nik nahi nuke, gaur kontzertu pare bat ikusi behintzat, eta pixkanaka Durangoko meridiano edo erdigune horretara heldu. Plan polita da. Bai, plan ederra da, nik lehen aipatu duzu zein nork aipatu duen, kroketa eta bermuta, eta hori daukat buruan, besterik ez. Kroketa eta bermuta hartzeragoa zentzuleok informazioaren txanda orain naiz irratian, Goibelategiren txanda izango da, segituan musikariak giroan ere murgilduko zarete uerdiko ordu batetara bidean, eta guk hementxe jarraituko dugu, Durangoko azokaren nondik norakoak bizitzen, bihar zuei kontatzeko. Ez pentsa guk parranda egiten dugunik plazerretik, ardura profesionaletik egiten dugu. Julen Goikoetxe Arbegozo, bihar arte! Lotxagabea, bihar arte! Goiuri Zizarandia, pixa egiteko momentua. Sant Esteban ere alida jendea agurtzen, Gorka Sant Esteban, agur, entzuleo, bagoa, zailo! Izarra nahi zenuke udako zeruan, dantzaroinua entzun inguruan, gogoilun hori alaiako izanen da, gau giro promesaz betean, nere menditik urrutira leku hori zeru txiki bat, ara nahi dut itzuli. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.